Egunon eta ongi etorri bigarren kafera ongi etorri Bilboko kafe antzokira. Tira, ez gaudean, gure ohiko estudian gaude, baina egun politia litzake gaurkoa han egoteko. Izan ere, gaurko egunez, duela 30 urte, Bilboko kafe antzokiak ateak zabaldu zituen Bilboko bihotzean. Euskara irakasten ari zen talde batek abiatu zuen proiektua, euren ikaslek ikasgelatik kanpo euskarazko harremanak eta aisialdia izateko zituzten aukera urritasunak bultzatuta. San Vicente Zinema aretoa izandako lokala zaharberritu zuten kafe antzokiari bide emateko. Erresten da eguzkia apiek eskuetan utzi arrastoak dio dola garbitzean. Bai, Ruper, duela 30 urte izan zen egun handia. Arratsaldeko ospakizunaren ondoren, gaueko festa hasi zen hainbat musikari eta abeslarirekin. Antza denez, antxe izan ziren Txomin Artola, Daka Laukotean, Jedualde, Zazpieskale, Gari, Kepa Junkera, Maskarada, Sarasua Naiak eta Amaia Zubiria bestak beste. Aretoan, lehen lerroan artista eta musikari ugari eta hori guztia errealitate bihurtu zuen talde eragileko kideak. Kafe antzokiaren irekierak euskal kulturako ordezkaritza zabala bildu zuen. Beraz, baina inorez politikatik ordezkariek horrela erabakita. Teo Etxaburuk dioen bezala, etorri altziren herritar moduan, kargurik gabe. Kafe antzokia herriarena delako eta herriaren zerbitzuan gaude. Matxo idazten dizut, bihotza esku batean, gure nahi bat ikuen bezala, Gibraltar dutxa sartean, mundu berri bat bilatu zuen, armasik zuen artean, baina sarrera garestitago, Europa zarreko atean. Iraian hasi ziren urteurrena ospatzen, belaunaldi lelopean. Azken hilabeteetan hainbat talde igaro dira Done Bikendiko agertokira ekitaldiz betetako egutegiaren parte gisa. Ekiza, Fermin Muguruza, Txuma Murugarren, Gorko Orbizu, Anari, 98280, Errobi, Ruper Ordorika, Mikel Urdangarin. Bestelako ekitaldiak ere antolatu dituzte. Hoien artean, argia dantza taldearen emanaldia edo kantagintza saio berezi bat Jedualde, Josu Zabala, Amultxuki eta Jon Maiarekin. Izan ere, festa egiteko arrazoi bikoitza dute, kontuan hartuta COVID-19 pandemiak 25. urteurrena zapuztu zuela. Lehenpiztiari beldur niona, orain berriz basoitxuari. Ezagunari baino ezagunari. Segunak beltz gauak zuri, galderak niri erantzunak zuri. Ta honek ez nahuain beste aldatu. Entzuten ari garen hau 2007ko martxoaren 31an Bilboko kafe antzokian izeneko Anariren epea da. Artista asko grabatu dituzte lanak antxe antzokian. Bai, entzun dugu baita ere Ruper Ordorika eta bere 2018ko kafe antzokian diskoa urte hartako abenduaren 14ean eta 15ean grabatu zuten. Eta Mikel Urdangarinek ere grabatu du. Bertan adibidez, 2015 izeneko diskoa antzokian grabatutakoa da. Non ez dakoen arnazbiderik, non ezkoa zen inora, non oiukatzen hurbiltzen garen, erraldoiaren onzora, ikona zazu nire mendira,
gailurretik gora. Eta gaur ere bertan izango dira musikariak, Errobi taldearen txanda izango da astelehen honetan. Kafe Antzokiaren 30 urteak ospatzeko emanaldi izango da, bai eta taldeak Bizkaian eskainiko duen azken emanaldia ere, arratsaldeko 7:30 hasiko da saioa. Asteazkenean berriz, lagun artean kantari 30. urteurrena ospatuz ekimena izango dugu. Jose Angel Irigarai arituko da aurkezle eta besteak beste bertan izango dira Anje Dualde, Josu Zabala, Maite eta Ainoa, Ambultxuki, Bostak eta Laurenak eta Jon Maia. 7:30 hasiko da emanaldia. Ostegunean Kapsula eta Laguna Gunsen kontzertua izango da eta ostiralean Baltxeoan. Honela deskribatu dute. Gabonetako lagunarteko bazkarien ondorengoa, arratsalde pasa, DJak, musika eta dantza, Baltxeoan edo soltean, bakarrik edo lagunekin. Epa. Gaurko efemerideetako protagonista ugari Kafe Antzokitik pasatakoak dira. Gaurko egunez jaio zen esaterako Lourdes Olangua, Lobo Langua izen deiturez ezagunagoa. Zarautzen rock abeslaria izan zen Euskal Rockean lehenengo emakumetakoa. Los Humedecidos, OK Corral eta Las Lagartas taldeetan aritu zen. Gainera Lustimen taldekoekin Lustimen and Low izen erabilita single bat argitaratu zuen eta The Covers taldearekin ere egin zituen koroak. Zarautzeko zineklubeko arduradun ere izan zen. 2013ko urtarrian hil zen, baina ingurukoek esaten dute oholtzak utzita ere rokaz gozatzera joaten zela Dokara edo Bilboko Kafe Antzokira. Baina guk gaur ez dugu musika izango izpide beste kontu batzuk landu behar ditugu. Esaterako Aitor Arruti gurean izango da, larun batean estrenatuko duen Axeri dantza dokumentalaren inguruan. Herri bateko, herritua eta herri bateko gatazkera izan daiteke tradizioa bera Andoain eta Adunako Axeri dantzaren hainbat testigantza eta historia bildu ditu. 5 urte atzera egin eta Euskal Itsas Museoan zabaldu berri den Elkano Urdan eta Ozeano baten aurkikuntza erakusketa zariko gara Itsas Museoko zuzendari zientifiko den Xabier Alberdirekin. Eta Femias kolektiboko kideak elkarrizketatuko ditugu. Adimen artifiziala genero ikuspegitik lantzen duen disiplina anitzeko hirukotea da. Egunero bezala maite dutak ere elkarbanatuko ditugu zuekin eta gaurko anoietako bat berezia Fermin Aramendirentzat. Eta zabaida pare bat ere baditut zuentzat. Goazen borrokara. Entzuleok babenduak 15 ditu gaur eta asteleena da ongitorri guztioi bigarren kafera. Naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Julen Goikoetxe arbegozu egunon. Baita zuei ere. Eta zuekin Goiuri Ezeizarandi egunon. Egunon. Izketan ari zaizuen hau Inigo Asensio Elurbide gaur bigarren kafeak 1082 du, goizak 10 eta 17 minutu, abenduak 15 eta gu, 3 urrengo 2 orduetan zuekin bat egiteko asmotan. Esandakoa, ongi etorri naiz irratian zarete, bigarren kafean.
Guaitzen artean galdurik begiradan bizi-bizirik Iaik errepide dira aintzina noa, pausoz pauso Izarrek puntuz puntu osatzen dituzten marrazki eixo Ez digute erraiten zer izan behar dugun tazirez Ametslariek argibidean Baizik ez dute Tira, maskaken doinu hauekin, ameslari kantuarekin, astelena zertxo baita altxatzen lagunduko digutela esango nuke, ez? Bai, aste-asteko. Pixkat giroa beste puntu baten jarriko dugu. Energia pixka bat gehiago. Eta gure txatari begira jarrizkero egunon gaztia, gaur efemeride oso garrantzitsu bat dago. Gaur duela urtebete pertsonitarik politena jaio zen. Zorionak Suaia. Ba zorionak hemendik Suaiari eta bere gurasoei urtebete txoea. Azkar pasatzen da denbora, horrelako esaldiak esaten dira horrelakoetan. Bai, kasu honetan ala da, denbora gero eta azkarrago pasatzen diren sentsazioa daukagu gu behintzat. Hori ez tekitu edo txarra den, baina sentsazio hori da. Ba, doa beste urte bat. Joan da. Ona izango da, ez? Ez, sentitzen balin baduzu azkar doala, da gauzak egiten ari zarela, entretenituta zaudela behintzat, ez? Bai. Bai, izan daiteke. Eta horrela pentsatuko dugu, ezta? Hori da. Hemen gorkak ere egunon, kafe antzokiari zorionak, Suaiari zorionak. Nik ez dut maite larun batean, taberna baten, kafe bat eta pintxo bat, 9 euro kobratu zidatela. Ara, hori ere baldeu. Zumarragan Santa Luzia zoka zen, eta hau egiteak ez du barkamenik. Hombre, kafea eta pintxoa 9 euro. Txantxoarekin eskatuko zuen eta kafea, gorkak. Bai, eta pintxoak abiarrakin. Eta maite dut Pantxoa eta Peiok iragarri dutela bira bat. Bai, alaxe da, bihar emango dute honen berri. Non eta kafe antzokian bertan, Pantxoa eta Peiok iragarriko dute 2026ko euren bira. Eta, azken kantaldi ere iragartzeko bideoa erakutsiko dute. 2 kanta joko dituzte eta hor aurreratuko dute. Nola birari buruzko azalpen hoiek guztiak antxe emango dituzte. Bihar goizeko 10:00 gehiago jakingo dugu. Baina badator nolabait Pantxoa eta Peioren agurra, baina bira baten indarrarekin, beraz, horrek ere ematen digu alako poza. Erita Brokosek ere erantzun digo mendik egunon, bestalde, indiokerrek eharra dantza, julen dantza, eharrea. Hostia, gorka, goierritarra, baiz batzutan, Nire azken astea, 4 egun eta oporrak. Ai, guri pizka gehiago falta zaigu. 5, 6, baina iritsiko gara, oraindik Durangoko indarrak eta zera. Nire azken astea hori izan du gorkak, egunon astelenon dio Nekane Altzelaik, Eba Brokosek egunon hemendik, eta zera Patxi Juanikorenak idatzi digu, egia esan gauza ederra da heiterrak ere izatea. Egunon Euskal Irratia bai, baina Euskaldun guztientzatez. Nik nahiko nuke garatzea. Nik ere bai. Iritzi hori garatzea, Patxi mesez, zergatik diozun hori, baliteke, guk hankasartu izana zerbaitekin, jakiteko, ala den, edo agian besterik gabe, zure iritzia da, baina jakin nahi dugu, zergatik diozu hori, kontatu. Hori da, eta hau guztia kontatuta, guk kontatu behar dizuguna da, zer maite dugun. Eta Julen Goikoetxea, hiri da okik, arrankatzea. Asteari nik emango ditu hasiera. Akaso gure entzulen artean ere, zabalduko zenez, azken egunetan ikusi dugun bideo bat, eta bertan, Fermin Aramendi, duela gutxira arte, Euskal Telebistako kazetari izan dena, ziklismo emankizunetan, ni behintzat nire kasuan kontzientzia dudanetik bere ahotsa ezagutu dut Euskal Telebistako ziklismo emankizunetan, eta ari ere iritsi zaio, erretiroa hartzeko garaia, eta uste dut modu oso zoragarri batean modu oso polit batean eman diola egin duela behintzat iragarpen hori, telebistan ez dut uste, ez dakit hau horrela den edo ez, baina telebistako azken emanaldian ez dut uste ezer aipatu zuenik, erretiroaren inguruan, eta Fermin Aramendik zer egin du? Bizikleta hartu,
lankide batzuekin esango nuke, Ibon Gaztainazpiren ahotsa behintzat somatzen da, bideo horretan, bideoa grabatzen den uste dut Ibon Gaztainazpi bera dela, eta bizikleta hartu, eta Estelbio mendatea igo dute, txirrindularitza zale direnek ezagutuko duten mendatea, Italiako giroan, askotan igotzen den mendatea, mendate tzarra dena esaten hasita, eta bertara bizikleta zigo, eta han, mendatearen tontorrean, mendate gainean, 3 bertso kantatzen ditu bideo horretan Fermin Aramendik, eta bertso hien bidez iragartzen du, nolabait ere, erretiro hartzeko garaia iritsi zaiola, eta kontatzen du hori, eskertuta urte hauetan guztietan lankide izan dituenekin, eta oso modu politero ditu zaitez, erretiro hartzen duela iragartzeko, ze Fermin Aramendi gutxi asko, euskaldun askoren bizitzako soinu bandaren parte ere izan da, ze euskaldun askok jarraitu izan ditugu Euskal Telebistaren bidez ziklismo emankizunak, jendeak esaten du, nahiko plano hitz egiten zuela, baina aldian bainera ironiarekin galantak botatzen zituen tonurik altxagabe, eta hemendik bizitza berri opa diogu Fermin Aramendiri. Uste dute Xabi Irusabiagarekin ere, ederki moldatu den, eta bien artean zuga aipatzen duzun ironia girorretan, humor eruntzere, bidaiak eragin dizkigutenak. Hainbat esaera zar ere karri dituzte ziklismora, balitz eta bazan 11 nahi arreba ziren, eta guztiak oso ziltziran, eta bestelakoak. Bai, eta den esaten hasita, ondorengo urteetan, sorte ziklismo mankizunak egitea tokatu izan zaigunoi, euskaraz aritzea tokatu izan zaigunoi, iztegi ere sortu digute, eta zentzu horretan, eskertuta ere egon beharren gaude, ze aitzindari izan dira, horretan ere. Dudari gabe. Hemen nintzen begiratzen Xabier Usabiagaren adina, nion, hauek kolpetik etzaizkigu biajungo, baina 9 urteko aldea dago, horrek esan nahi du, Usabiaga pixka geratzen zegula oraindik. Bai, maitasunetik esan da Usabiaga pixkaterako badaukagu oraindik. Bai, ezta? Ara hemen Gorka, Sant Estebanek, nik erretiro hartzen dudanean zerbait berezia egingo dut. Gorka, bale, bainik urteatzu falta dituk, Oraindik bizkarra okertu beharra dauka, Gorka. Naskerren bide lagunari gara entzuten, maite dugu kantu hau, naiz eta, Naskerrek lan berriak ere aurkeztu dituen aurten bertan, eta horrek ere eman dio aukera, Durangoko azokan aritzeko, eta bertan jotzeko, naiz eta Julen ezken nuen sarrerarik lortu. Saiatu ginen, bai? Saiatu ginen. Mirua eta Nasker ikusteko, baina... Gaiztakererik egin gabe, baina saiakera egin genuen gure... Gaiztakeritarako zirrikiturik ikusi izan bagenu, akaso ez geundeke oraintxe, gaiztakirik egin ezkenuela esateko moduan. Saiatu egin ginen, baina legezko bidetatik. Trekin mailure matera betze saiatu ginen, baina beti ere legearen barruan. Horia. Eta, tira, pozik esan dezakegu, arrakasta bat izan zela. Naiz eta guk ezin izan genuen bertaratu. Zure maite duta beharko dugu, Julen? Bota. Egun hori nigo? Hostia, horrentxe bota duzu, ama... Astelena, baina Jesu Kristorena. Bai. Akaso maite duta kontatuko digu zebiliden asteburon, eta hortik ondorio iztatuko dugu astelenaren. A ber, nik astebura pasaut itxasuan. Alberdi zetorrela jakitun, pixka mimetizatzen hasi beharra daukat, eta astebura itxasuan. Baina benetan, ez dut parrandarik egin, larun batean Endaian olatuak hartzen aritu nintzen, Jesu Kriston itxasua zegoen, 3 metro terdi olatuak zeuden, gustora, eta atzo berriz Donostiatik abiatu, eta Pasaira joan ginen Piraguan, Laumat eta biok, han bazkaldu, eta egia esan maite ditut horrelako planak, eta batez ere maite dut zurtziaz jokatzea erabakitzen duzunean, ze konturatu nintzen, itxaso desente zegoela, eta bueltako bidean iluntzeko arrisku ere bagenuela. Eta beraz, Pasai Donibanen ginen, San Juanen, eta erabaki noen tira. San Pedroraino pasako gara, handik Trintxerpin inguruan autobus hartu, Donostira bueltatu, furgoneta hartu, eta Piragua biletorriko gara. Ze garai honetan, eta batez ere itxasua horrela egonda, eta hain goize iluntzen duen egun hauetan, itxasotik barrena Donostiara joateak. Edozein arazo suertatuta ere, jar zaitzake, egoera ez du xamar baten aurrean, eta beraz, nire maite duta horixe izango da. Jakitea erabakitzen momentatutan, listo, Pasaitik Donostiara Piraguan bueltatu beharrean, etxe
furgoneta bila joan eta tontakeririk egin gabe hariko gara. Eta hori da nire maite duta. Haus. Bai, Goiuri badakit 3. kafea behar dudala, bai. Bai. Nabaritzen zaizu. Baina ez duk maite dut oraindik ez duzu kontatu, Ez dut kontatu oraindik. Konta egozu zure maite dut, Goiuri. Bale, begira, nik maite dut, banku batean, eserleku batean, jarleku batean, eserita egotea. Atzo, igande arratsaldean horixe egin nuen eta gero pentsatzen aritu nintzen. Jo, ez dakit noiz eseri nintzen banku batean aisi modura, bankuan eserita egotea, azkeneko aldiz. Nera beginenean hori egiten genuen ez, geratzen ginen lauetan herriko plazan, joaten ginen goxokiak erostera, eta goxokiekin banku batera. Eta bankuan eserita, izketan, eta goxokiak jaten, edo pipa jaten, eta dena delakoa ez. Eta hori zen gure aisia horretan oinarritzen zen. Baina, egon zen, egun bat, hori azkeneko aldiz egin genuena. Eta ezin dugu jakin, ez, zen momentu horretan ez duzu egutegian markatzen. Hada, azkeneko egun ez. Egon zen egun bat azkeneko zori egin genuena, eta ez dakit noiz izan zen. Eta, klaro, horrek pena ematen dit, eta atzo txirita egon nintzen, eta pentsatu nuen, ze gustora hemen egia da, baita ere, ari nintzela, txokolate beroa edaten eta txurra jaten, eh? Horrek ere egingo zuen. Eragina zuela. Baina bankuan iserita, eta bueno, gero aritu nintzen, hori, bankuen inguruan hausen hartzen ez, ze egia da askotan, kalea bizi dugula, A puntutik B puntura joateko espazio gisa bakarrik ez, nire lantokitik dentistaren era joateko, noski kaletik joan behar dut, baina horixe da. A puntutik B puntura joateko leku bat, ez da bizitza egiteko espazio bat askotan, ez? Bizitza orain egiten dugu, lehen bankuetan egiten genuena, orain tabernetan, kafetegietan egiten dugu, ez? Eta orain, aritu nintzen, horri buruz hausnartzen. Eta gero etorri zitzen, dela hilabete batzuk esan zutela, Beasaingo plazak, ez dakize obra egin behar duten, eta bihurtuko dela bakardadaren aurkako Europako lehenengo plaza. Eta pentsatu nun, horrela esan da, zeiz potoloak, ez dut irakurri asko jakiteko zer esan nahi duen horrek ez, eta bakardadaren aurkako plazak zer esan nahi duen, baina pentsatu nuen, bankuak dituen edozein plaza, izan daitekela bakardadaren aurkako plaza ez, bankuetan, banku betikoak, ez beste eserleku batzuk individualak direnak ez, baina betiko bankuak izan daitezkela baita ere bakardadaren aurkako plazak, eta hori xekarri nahi nuen gaur ona, bankuen aldeko aldarikapena. Baina esertzekoak, Bai, eserlekuak. Ze paradojake, beharin zen pentsatzen, etorri zait burura reel bat, nahiko viralizatu zena, eta zen emakume heldu bat, eta mutil adin ertaineko bat, eta egunero banku berera joaten zen, emakumearekin hitz egitera da, kaixo, eta zuen, bai, bentsa, hau eta besteta. Bueno, emakumeak Alzheimerra zuen, eta ume hori bere semea zen, eta ume horrek egunero performatzen zuen, parketik oinez joan, eta emakume horrekin topo egiten zuenekoa. Gogorra bezain ederra iruditu zitzaidan, baina egia da bankuek askotan ematen dutela horretarako. Edo batzutan banku batean eserita egon eta pertsona helduren bat hurbiltzen bazaizu eta borta zaizu esertzea bat naiz. Pertsonari konversazio eskatzen ari da. Baina nik gustora ematen diet egia esan eta gustatzen zaizkit. Eta erintzen pentsatzen pixkat, askotan bankuak eta plazak konsumo espaziotik aratagoko leku direnean, ez? Behin gogoan dut Maialen Txorraute medaillista olimpikoak, txapeldun olimpikoak, esaten zidala, nola, kiston borrak azeukela beste aurren gurasoekin, planak egiteko umeekin, konsumoa edo tabernako terraza batera mugatu gabe. Ostras, egia da ez, gure planak askotan horrelako asak dira, eta parkea hor eta gurasoak hemen. Baina hemen beste paradoja bat, gure privilegioetatik, lehenguan kontatzen zian lagun batek, Euskal Herrian bizi den etorkin familia batek, nola bideodeia egiten zuen bere gurasoekin, eta aizu eta umean ondago, eta umea han parkean jolasean, eta bestaldean, ez dutelo lertzen, nola jolasean, baina bakarrik, eta beste umeekin, eta baina zuek nuntzeu dute, eta azaldu nahi zion, hemen tabernatean, eta parkea hor dago, 40 metrotara, eta antxe dabil, eta hori, baiketak ohikoak diren herrialdeetan eta Amerika Latinako hiri handi askotan, nahiko ohiko izan daitezke, pentsa ezina da. Eta beraz, hor ere baze kontra esan ez, guari gara borrokatzen konsumorik gabeko espazio eta zaintza eta egon horretan, baina aldiz batzuentzat ikaragarrizko
astakeria da, pentsatzea on daitezkela kafetxo bat hartzen lasai euren lagunekin izketan, eta aurren artean jolasten seguro parke batean. Beraz, bueno, ez dakit, honekin nora iritsi nahi nuen, baina, tira, dausnarketa edo hiru kolpetxo hauek jarri nahi dituen mai gainean. Goizeko 10:34, benga, azken txampa gure maite dutentzat, hementxe oraindik txatean botatzen ari direla. Zeingo dezu erretiratzen zarenean gorka galdetzen diote hemendik, asteburua etxian lasai pasa? Hemen ironia puntu bat nabari da, Zoze oso berezia litzateke hori. Inigo dauka resaka hanketan, hanketan ez besoetan igual gehiago. Nik atzo ere bai, 3 porra eta txokolatea, eharra da bankuak esertzeko dira, bai, jauna. Zumarragan banku batean egunero daude, 3 pertsona hitz egiten. Bai, seguraski konversazio horiek ere aski interesgarriak izango dira, nahiz eta egunero, akaso, konversazio antzekoak izango diren. Entzuleo, goizeko 10:34 minutu dira, eta guk gaurko gure lehen gonbidatua aurkeztu behar dizuegu, segituan hementxe bigarren kafean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Denboran atzera eginez hasi behar dugu astea. Duela 500 urteko Elkano Loaiza espedizioa hartu behar dugu izpide. Tira, zehatzagoak izateko, espedizio hura abia puntu hartuta Euskal Itsas Museoan zabaldu berri duten Elkano urdaneta ozeano baten aurkikuntza izeneko erakusketa. Museoaren webgunean irakurri dugu gizateriaren historian erabakigarria izan zen itsas balentria bat izan zela. Zeharkaldiaren prestaketak nolakoak izan ziren azaltzeaz gain, Andres Urdanetaren figuran ere egiten du azpimarra erakusketak. Ekialdeko eta mendebaldeko itsas ezagutzak uztartu izanaren aitzindaritzat jotzen da Urdaneta, ozeanoak nabigazio globalera irekitzea ahalbidetu zuen figura modura. Garai haiek hobeto ulertzeko eta aipatu dugun guztia nola izan zen egokiago azaltzeko, Euskal Itsas Museoko zuzendari zientifikoa den Xabier Alberdi gonbidatu dugu, bigarren kafera. Egunon, Xabier? Egunon. Eta ongi etorri, aspaldiko. Eskerrik asko. Zer moduz gara? Ondo, zuek bai. Bai, ondo, mentxari gara urtea borobildu nahian edo. Xabier, azken etorri zinenen uste dut ez genituela egiten, eta gaur lehen da bizi entrevistazio aurretik, elkarrezketatu guztiei egiten dizkiegun bi galdera egingo dizkizuko Jurik. Lehenengo galdera da, orain etorriko balitz zinema zuzendari bat, eta esango balizu, zure bizitzari buruzko pelikula bat egingo dut. Baina ezin dut kontatu jaio zinenetik orain artekoa. Kontatu dezaket soilik, zure bizitzako etapa zehatz bat. Galdera da, ea zehat etapa aukeratuko zenuken, ez? Gero, pelikula batean islatuta ikusteko. Hori da galderetako bat, eta bestea da, ea nola irudikatzen duzun, edo nola gustatuko litzaizuken izatea, zure funerala, zure hileta. Eta, esan bezala, bi galderetako bat erantzun behar duzu, zuk nahiago duzuna. Hiletak bastarrala goitugu. Ondo. Espero esagun berandu. Berandu etorre dira. Oso ondo. Hori da, horrekin esango nuke. Eta bestiakin babitu, hartuko nuke nire azken urtiak baditu ja urte batzuek, baino bai, azkenian hasierako zera etorre zeiz, flasha etorre gaztetako garaiak, ez? Baino, egia da, gorputzak ez dizula inbeste launtzen, gaztetan gaina, baina nik hartuko nituzke jundaneko azken 10 urtiak hartuko nituzke. Zergatik, gauzak eo eta lasaitasun gehiagin iteko gaitasuna gatelako, igual izango baitare, eskarmentuare bizkarran gainean, urtiagin batea bizkarmentuare hortxe bizkarran gainean, eta bai, nik hoxe hartuko nituzke. Azken 10 urtiak hartuko nituzke, bai. Ona. Bueno, Xabier, esan dugu, erakusketa berri bat inauguratu berri duzuela Euskal Itsas Museoan. Ez dakit, horrelakoetan erakusketa bat inauguratzen duzuenan zer egoten zarete. Umea jostailu berriarekin bezala, ja behin paperak endu eta egindako horretaz gozatzen zuek ere? Bai, egia esan da, ez da parte horrexe izaten, eta hor da, gume jaio berriakin, hortxe, pixiat, goxatzen, azkeneko eguna betan, hortan, bai. Nolako prozesu izaten da horrelako erakusketa bat antolatzea? Esan dut, badago, gai nagusi bat, baina gero, hor ariketa asko egin behar dira, nola prestatu, zer erakutsi, nola erakutsi nezeon jendeari, nolako izaten da prozesua?
Bai, aurrena, esan bezala gai aukerak eta egongo litzak, ez? Kaso honetan, gai aukerak eta nolabait historiak beha gerriztu digu, bostongarren urte hurrena nola bizitzen ari gean, horre beak eramantzigun gai hori aukeratzera, ez? Nolabait, aukera hori aprobetxatu indegu, ez? Egia da, ja, ez dala bapateko erabaki bat izan, ez da izan, daton urtean, bostun urte dira. Ez da hola izan, alde notik ja, pentsautak genebukan, ez? Baina, bai egia da, horrek erresten dizula biria. Geo, inberra, hasieran dau, etapa luze bat, dala dokumentazio etapa luze bat, ez? Informazioa bildu, kontrastatu, hango demengo interpretazioak kontuen izan, dokumentazio, oiko dokumentazio lan bat, ez? Geo, etortzen nola baiteko gidoi bat eraikitzia, eta gidoi hori behin adostu danean, edukiak iten hastia. Horre hoten da nola baiteko burrukaldi bat, egotea, historialari eta museografoen artia, historialari jarriko auta bestia, eta museografoek, hemen murriztu berri duzu edukiak, hainbeste hitzeta, hainbeste paneleta, hainbeste zeata, azkenian, adostasun bate iritsi berda, esan nahi danan eta formaren artian, ez? Horrek ere, bere hilabetia izaten ditu, eta pixkana sartzea baitare hor, joku hortan, diseinatzailea, ez? Nola bai, irudiak baino hobe, edukiaren ikuspegi estetikotikan, nolabait erakusketa hori moldatuko duna, ez? Eta horrek eragina du hitzian, eragina du edukietan, orduan, netzako azken fasi izatea ederrena, komplikatuen ere baina ederrena izatean nolabait, azkenian, danok iritsi geanian, ze esana izatea, ez? Eta orduan, hor izaten da nolabaiteko sokatiratxo bat, hau jarreko dugu, honela, ez, hau kolore, hau ez, iritzen, hau bai, ez, hori guztia, izan den da, azkeneko inberra behin ja adostu danian dana, ja eraiki danian dana, izatea, imprimatu, panelak eta imprimatu, jarri, piezak jarri, vitrina hau, bestia, hori ja izatea, gauza guztiak nolabait indada benian, bai. Orain ulertzen dugu erditze gogorraren zergatik. Guzo xamarra. Aipatzen zenuen. Aipatu, izpide dugun espedizio hau, Elkanok egin zuen bigarrena edo beste espedizioa bezala ezagutzen da, bi galdera egingo izkizut batean, ze espedizio izan zen, Koruñatik abiatu zen hau, eta bestea, mundu biraren ostean esaten dago izan zela, bere itzaleko espedizio hori zergatik geratu zen bigarren koska batean? Bai, hala da. Bigarren espedizio hau nola bere eriotzaren espedizio izango da, ez? Elkano abiatuta urte betea hilingo da, itxasuan hilko da. Eta nola bai, ez dakit, ikuspegi tradizional batetikan, edo historia iteko era ikuspegi tradizional batetikan, espedizio askotan desastre bezala esaten da, frakaso bezala ikusten da, Elkanoren eriotza, eta horrek nola bai ekarri du pixkat ilunpeta hortan geratzea. Eta gero baita ere, aurreneko bidaia beti, mundu biraren gloria horrekin nola horrazten duten edo apaintzen duten, hau da, hau bigarren mailako zerbait da. Nik ez dut uste beha gorrela ikustezunik, ze, gauza bat oso adierazgarria da, ez? Beha, lehen mundu bira hori iten du, eta aukera asun garai hartako mundua ikusiaz, aukera asun, hortatik bizitzeko, beste batzu egin zuten bezala, espedizio hortan, askotan aipatzen dugun pigafeta famatu hori, pigafeta, bizimogua soluzionatu zuen, bere mundu bira horrekin, gero Europa guztia, gortez gorte ibili izan, bere kontuak kontatzen, eta bitu mundu eguelte manaldi joak, eta baita ze, eta hau, eta bestia, eta ze, eta garaiko erdi bufoi edo aberatzen, eguna alaitzeko kontu-kontari jarduteko persona bat bihurtu zen, eta Elkanok ebazun aukera hori,
Eta hori egin biharrian, sartuko da bigarren espedizio bat antolatzera. Nik uste beha konsiente salako, ez zitula lortu nahi zitunak lehen espedizio hartan. Mundu bira izan zala, ala beharrez inber izan zun kontu bat, etzakilako junetorriak egiten, itxasoetan. Eta itxasgizon bezala hori izan, pixat leno piraguana kontatu ezuna, junin geha, baina etorri ezin. Eta hori dabilen antzako, ostras, bada, mendira idiotako jetxi ezin hori, badaka horrek bere zehatxua, bere arantzatxua, eta hori soluzionatzeko asmoakin itxasoratu zen, bai. Azken arnasa emanen dute. Eguna hiltzen ari da. Bazituen beraz, Elkanok egonezin batzuk edo aurrekoan gauzak, ondo ez eginaren sentsazio horiek, eta bigarren espedizio hau abiatzen du, eta hemen badago beste figura bat, Andres Urdanetaren figura ageri zaigu, Elkanoren disipulu bezala jotzen dena. Bai, hala da, 17 urtekin itxasoratu zen, lehorreko marinel bat, zebea ordizi gara zen, zanketa jarra, Elkano bezala, horrek esan nahi du, haurtzarotik anetzala ibili, txalupa giruan, o itxas giruan, eta itxasoratuko da, eta, bestiak beste bizik, espedizio hortatik bizik, bueltatzeko sortia izango du, ze getientxuena gantzik egatu zian, baina hortik gana aparte, genio bat, benetako genio bat, dala dirudi, iteitu gauza guztiak ondo, iteitu gizon honek, izugarri ja. Kriston letra ederra daka, edozenek irakurri ditzake bere testuak, Masigarren mendeko testuak ez dira errexak irakurtzen, formakuntza bat berdezu, honena edozenek irakurri dezake, bestiak beste ez. Eta bai, egitea da, leheno aitatu ezu, azkenian Elkanoren inkognita hori, Elkanok soluzionatu nahi zuen inkognita hori, hau da, itxasoetan junetorrian bate eta beste ibiltzeko sekretu hori, azkenian Urdanetak soluzionatuko du. Baina soluzionatuko du ez Elkanoren jakintzetatik bakarrik abiatuta, hau da, mendebaldeko jakintzetatik bakarrik abiatuta, baizik eta jakintza horiek beste munduko beste leku bateko jakintzekin ustartuz. Eta hori da askotan, hemen mendebaldeko gure mundu ez dakit nola esan, txurizentrista hontan edo, gure supremazista honetan, askotan aitatu ez deguna, bastarrea utzi deguna, alegia, beti gure heroiak izan dute mundua indutenak, badirudi beste guztiak ez dutela ezer egin, izan diala, ez dakit, sufriente batzuek edo honenian begira zeuden espektadore batzuek, guk beste guztia egiten gendun bitartean, eta gauzak ez dira horrela, azkenean Urdanetak 9 urte pasazitunan, han diotenian moluketan diot, Elkanon hil ondoren iritsi zian ara, eta hangehatu zian, eta irakurtzen bali badituzu behak esaten ditunak, etengabeko harreman estua izan zuen bertako itxasketakin, bertako ontzilekin, bertako ontzigintzarekin, bertako pilotoekin, bertako ontzigileekin, eta jakintza hori guztia da azkenian Urdanetak bilduko duna, eta mendebaldeko itxas jakintzarekin ustartuko duna. Eta horrek irikiko ditu atiak azkenian, han eta hemengo munduan bastar desberdinetan zeuden jakintzak ustartuz, munduan zehar ibiltzeko atiak zabalduko ditu Urdanetak. Mendebaldeko eta ekialdeko jakintza nautiko ez ari gara, pentsatzen dut, garai hartan, hori ez dakit jasota egongo den edo ez, nolabaiteko talka ere izango zela ez, bi mundu ezberdin horien uztarketa hori? Bai, azkenian logika oso desberdinez ere egitako itxas jakintzak zian. Hemen mendebaldeko jakintza batez ere Atlantikoan zeharreko jakintza bat zan, ez? Atlantikoan zehar ibiltzeko bale josuna, haiek aldiz, hortxe Pazifiko eta Indiko artean, eta dana itxasua ez alda, bai dana itxasua da, baina azkenean haizeen mugimendua, gorronten mugimendua, logika desberdinez ulertzen zituzten,
bai haiek eta bai guk. Nolabait, esango genduke jakintza horiek, egokituta zeuden edo bai, mugatuta ez da hitza, bai, egokituta zeuden, bakoitzak ezagutzen zuen errealitate horretara, ez? Eta hor, hor iritsiko dira bi jakintza horiek, eta nolabait gerra bat sortuko da gainera. Ez gerra bi jakintzen arteko gerra bat, baizik eta Urdaneta iritsiko da ara gerra batera. Europan bertako potentziak gerran zeuden bezala, han ere bai. Han ere itsas potentziak behaien artean, norgehiagoka militar batian sartuta zeuden, eta nolabait gertatuko dana da Urdaneta eta aliatuko dira alabeharrez potentzia batekin, nolabait portugesek ez dituztelako nahi han, eta portugesak hango beste potentzia batekin aliatuta zeudelako, ez? Orduan, ikusten da nola baiteko honek guztiak gerra bat ekarriko du, eta uztartze hori, jakintza horien uztartze hori, gerra testuinguru horretan gertatuko, ez? Norgehiagoka testuinguru horretan, nork kontrolatuko du espezien merkaturatzia. Hau da, talde batek edo bestiak. Tidorek Gaztela edo Portugal Ternate. Bi aliantza daude hor. Eta gero aparte daude beste potentzi batzuek garai hartan itsasoetan zerresan handia zutena han, eta nolabait gaitasuna dutena ez sartzeko burruka hortan, eta burruka hori nolabait kanpotik begira egoteko, eta da Txina. Eta gaur eguneko ikuspegiakin badauka zer ikusi hau. Izan behar nuen, pixkator kanpotik egon eta beti hor. Eta Txina dago begira, eta Txina egongo da begira. Ean nork irabazten duen hemen bi oliarra hauen artean, ez? Eta, egoera hori gertatuko da baita ere garai hartan, bai. Hor, bada, garaia ulertu behar horretan ariketa handi bat, eta pentsatzen erakusketan zehar ikuslea edo bisitariak kokatzen badoala, ez? Baina, espedizio hartan, eriotza ere okerrez banaiz eskorbutuak sortu zuen. Gaur egun alako gaitz endemikotzat izango ezkenukena, baina garai hartan espedizio bateko eskifaiaren zati handi bat eriotzara eraman zezakiena. Testuinguru horretan kokatu behar dago guztia, ez? Osasuna, atzerria, bidaiatzeko denborak oso bestelakoak ziren garai batean edo, Xabier? Bai, hola da. Azkenian, naiz da garaiko teknologiarik aurreratuena zuten, ez utartian, hala da. Bazitun bere mugak, teknologia horrek, ez? Eta muga hoitako batzan hori, ez? Ontzi horiek ez zuten motorrik, ontzi horiek, nolabait haizearen arabera nabigatzen zuten, eta horrek ekartzen zuen, askatan, espedizio horiek uste baino edo nahi baino gehiago luzatzen ziala. Hau da, janari freskoa amaitu itentzan, janari freskori jangabe hainbesteko epe bat daukagu arazori gabe bizitzeko, behin epe hori pasatazten dira, eskorbutua bezalako gaitz horiek, ez? Orduan, hor zuten ez, eta Elkanoren eromena edo hor dago, ez? Elkano jakin da, badaki, horrela di juala, da berriz itxasoratuko da, badaki, behin hilabete batzutatik aurrea gaitz horiek aterako zeizkiela, ez? Eta aterako zeizkie. Gaur egunean hori konparatzekotan, ez dakit, konparatu genezake, ez dakit, espazioko bidai bat, ez? Martera bidaliko bagendu espedizio tripulatu bat, ez? Hilabete edo urtetako bidai bat egin berko balu, hor sortuko liake arazo garrantzitsuak, ez? Hori da, erabat gizakiaren kontroletik kanpo geratzen denean espedizio bat, ez? Hori da. Orduan, egia da gaur eguneko munduan zaila zaigu, eta mundu, ez dakit, lehen mundu honetan igual zaila zaigu hori ulertzia, ez? Agian, galdetu beharko geinieke gure kostaldera etortzen dian Senegaldar eta beste Afrikar horiek, ez? Gorriak pasata etortzen dian horiek, ez? Zer da bidai hori, ez? Nolabait hori gerturatuko litzake igual garai harretara bidaiatze modu hori, ez? Erabat tresna basikoekin egina, janari kopuru jakin batekin, aukerari gabe behin abitu ezkeo gauzak atzera egiteko. Eta arrantzarekin ere
arazoak izateko arriskuarekin, ze haure uste neurri baten gertatu zitzaiela, ez? Itsasoaren ezagutza handia izan zezaken jendeark, kantauriari itsasoan, baina hemendik urrun asterakoan arrain espezieak, arrai hoien jangarritasunak eta bestelakoak ere sorpresa bat ziren, eta askotan horrek ere sortzen zituen, ez? Horrelako arazoak. Bai, adibidez, Elkanoren da eriotza badirudi bi jatorri desberdineko bi gaitzen ondorio izan zala, batetik eskorbutoa, baina eskorbuto horrez gain, hala da, Urdaneta berak esaten duela, arrai batzuek garrapatu zituztela, berak egiten dut deskribapenagatik badirudi barrakudak ziala, urbenotako arrain batzuek, berak esaten du, sakur muturra zuten arraiak ziala, sakurren antzeko hortzekin, barrakudak dituzte horrelako sakurren antzeko hortz zorrotz horiek, eta esaten du, arrai horiek jantzituzten denak, egun gutxira danak eixotu intziala. Eta hor badia gaitz batzuek, gaitz peletako gaitzak, mikroalga batzuek eragiten dituztenak, zigu batera eta bezalakoak, arraientzako gaitz ez dianak, baina guetzako bai, toksinak akumulatzen ditugulako, eta, nola egiteko gaitz sistema neurotikoari eragiten dioten gaitzak dira, eta badirudi, bilen, batuketa batek eragintzula azkenean, Elkano eta besteen baten eriotza hori, bai. Erakusketaren oinarri beste oinarrietako bat, Xavier, bada, nolabait ere Elkanoren iradokizuna jarraituz, bidei harretarako egin ziren prestaketak. Ez dakit, pentsaliteke garai hartan tanden perfektua zela, Elkanok aurretik zuen esperientziarekin bidaia prestatzeko bere egokiena, eta Urdanetak zituen gaitasun eta ezagutzekin, nabigaziorako bera zela pertsonerik egokiena. Bai, hala da, egile zen da, espedizio hori antolatu zuten, Elkanok indako iradokizunen arabera, alare frakasatu intzun, espedizioek berak frakasatu intzun. Eta Urdanetak ikasiko ditu horiek, zuk esaten dezun, bi oso kuriosua da, jakintza horietatik abiatuta, Urdanetak berehala ikusiko da jakintza horiek motz geratu ziala. Elkano egin zituen kalkulo horiek motz geratu ziala, berehala ikusizun. Berak nozituzun gainea, egoera hori. Eta, hortik ekarreko du soluzioa, hau da, irikitze hori, jun eta etorreko bidea horiek ite hori, bai. Bukatze aldera, Xavier, esan dugu, erakusketa zabaldu berri duzuela, urri aldera arte edo okerrezpago degongo da ikusgai, bisitatzeko, ez dakit, taldean bisitak egiten diren, bisita antolatuak, norberak bere kasa bisitatu dezake, nola daukazu antolatuta? Danetik, norberak bere kasia junei balin badu aukera, talde bezala bisitak idatuak nahi ditunak, honena da museoko web horretan sartu eta handikan erreserba egitea, edo telefonoz deituta ere, bai, telefonoz deitu museora, eta erreserba egiteko aukera du. Horrez gain, gaztetxoentzako baita ere, gune didaktiko bat jarri dugu, nolabait, erakusketa bearen edukileak baino, erakusketaren edukileak nolabait betetzen dituzten edo hobetzen dituzten beste eduki batzuek, navegazioa, astronomia, korronteak, ontzigintza, gai horiek nolabait joku moduz, hau da, modu didaktiko batean, saiatu bera, gaztetxoek, nolabait jolastuaz, ikasteko aukera izan dezatela. Eta ez gaztatxoe bakarrik, haiekin dijoazen helduak ere, nik uste, arratzalde poli bat pasatzeko badutela aukera. Hilduruko interesgarriak dituen erakusketa, esan bezala, Elkano Urdaneta, ozeano baten aurkikuntza Euskal Itsas Museoan, esan da bezala duela egun gutxi zabalduta, urrira bitartean ikusteko aukera. Xabier Alberdi, Euskal Itsas Museoko zuzendari zientifikoa, eskerrik asko, gaurkoan ere bisita egiteagatik, eta beranduegi izan gabe, beste hitzekiren batekin elkartzen garen. Zuei eskerrak, eta beti bezala eskerra, deitzen nazutelako, eta aukera hau eman diazutelako. Segi ondo. Berdin.
pentsorik. Atzoko azken tabernetan ezin dudan ikusi. Zure lagunez oroitzen alteran gutxi bada ere. Zure lagunez oroitzen alteran gutxi bada ere. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Goizeko 11:00 segundu gutxi ditugula, bagoaz azken ordukoaren bila estudio zentraletara itxasoleon lankide dugu eta prest, segundu bat, hemen dena prestatu behar du eta oren bai, itxaso Leon, egunon. Egunon Inigo eta egunon entzule guztiei ere, esan bezala azken orduko batekin gatoz, zelala besteilas ESK 3 eta etxalde sindikatuek astelen honetan Bilbon iragarri dutenez, martxoaren 17rako greba orokorra bultzatuko dute Hego Euskal Herrian lanbide arteko gutxieneko soldata propioaren inguruko dinamikei ezarritako blokeoaren aurrean. Bloke hori Confebaskek gaiari buruz negoziatzeari uko egitean islatu da Euskal Autonomia Erkidegoan, naiz eta patronalari horretarako deia Lakuako gobernuak berak egin zion. Ondoren azaroan EAJ eta PSE gobernukideek PPrekin eta Voxekin batera 138.485 sinadurek babestutako herri ekimen legegile bat errefusatu zuten Gasteizko Legebiltzarrak Espainiako gobernuari gutxieneko soldata hori baimentzea eskatzeko. Nafarroan ere gehiengo sindikalak antzeko dinamika bati ekin zion kontrako gehiengo politikoekin topo eginez. Esan bezala, martxoaren 17rako bultzatuko dute greba orokorra. Eta bestalde politikan ere aipamen bat, Arnaldo Otegi EH Bilduko idazkari nagusiak gogor kritikatu ditu Euskal Herriko agenda politikoa ernegatzeko eta desitxuratzeko saiakerak, eta estatuko egoera politikoaz ere mintzatu da herri irratean astelen goiz honetan egin dioten elkarrizketan. Hay gente muy interesada, no solo en el Estado español, también aquí en habilitar una especie de dinámica de espacios de crispación, de hipérbole, de exageración, que no nos permiten hablar con una cierta serenidad de los problemas reales del país, el problema de la vivienda, el problema de la sanidad, el problema del reparto de la riqueza, el problema de la pobreza. EAJko edo PSEko kargudunek berriki egindako adierazpenei egindako kritika ere azpimarratu du Otegik elkarrizketa horretan, hemen ere amorru giroa ezartzeko ahalegina ikusten baitu hoiengan. Hay discursos en los que si tú quitas la voz, los transcribes y preguntas ¿quién ha dicho esto? Pues mucha gente se equivocaría, porque hay discursos que hace Ayuso, por ejemplo, permanentemente, que algunos tratan de copiar o de imitar. Y eso nos parece, desde el punto de vista político, muy poco sólido. Me parece que se está intentando hacer creer que volvemos a una época que felizmente está superada, que nosotros contribuimos a superar y que nosotros contribuimos a consolidar. Y hoy lo que se hace es llevar al debate público determinados temas para evitar que se hablen de otros temas. Aipamen berri hoiekin geratuko gara oraingoz eta 12etan ekarriko du eguneko informazioa. Eskerrik asko bai itxaso Leon, eguerdiko 12etan informazio gehiago esan da bezala, guk aurrera egingo dugu hementxe, bigarren kafean gonbidatu gehiagorekin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak. Bigarren kafea. Begirada bat kalean, bitzitxusiren artean, irrifare konplize bat, hitz joko basati bati. Nire izanik ez karteletan, nire izanik ez papeletan, ta esan dezagun argi, ez zarela behar beste egiten ari. Ez esan baiet, ez esan baiet, ez esan baiet. Legedi berriak
Berriak idatziko ditut azaletan Behintzat irakur ditzazun biluzten ezunetan Aginteak men egiten dizunetan Aurkituko nauzu hemen izango naizken Urtero, Time aldizkariak urteko pertsona aukeratzen du, eta bere azala eskaintzen dio. 2019an Greta Thunberg izan zen, 2015an Angela Merkel, 1987an Mikhail Gorbachev, eta urten, ostiralean argitaratu zuten, eta harritu egin gituen. 2025ko urteko pertsona, adimen artifizialaren arkitektuak izan dira. Amaitu da eiza Luzegia da zure krimenen geriza. Antxe agertzen dira ustezko arkitektuak Lunch Atop a Skyscraper argazki ikonikoaren interpretazio berri batean. Mark Zuckerberg, Jensen Huang, Elon Musk, Fei-Fei Li, Sam Altman, Lisa Su, Dario Amodei eta Sir Demis Hassabis. 8tik soilik 2 dira emakumeak. Idatziko ditut azaletan Behintzat irakur ditzazun Erabakiguneetan gauzak horrela badaude, liderrak horiek balin badira, nola izango du ba adimen artifizialak genero ikuspegia. Adibide nahikoa ditugu esateko baietz. Adimen artifizialak estereotipo matxistetarako joera duela. Baina nola egin aurre horri? Femias bezalako kolektiboi esker, artea, teknologia eta feminismoen uztartzea jorratzen duten 3 emakumez osatutako taldea. Eta orduan, hementxe gure pantailaren beste aldean ditugu Aizkoa eta Alejandra, egunon, bikote? Egunon. 3. hanka falta zaigu. Bai, hori da, Laura MM. Iraganetik hasiko gara, aipatut nik ez, adimen artifiziala izango dugula pixka bate izpide, baino, zuek artea, teknologia eta feminismoa 3 guztartzen dituzuela. Zein izan zen, zuetako bakoitzak adimen artifizialarekin izan zuen lehenengo harremana? Nik adibidez nire kasuan adimen artifizialarekin lehen harremana ez zen bat-batekoa izan, pizkanaka etorri zen, eta hasieran tresna modua ikusten nuen, zerbait nire bizitza laguntzeko, edo irudiak sortzeko, edo testuekin laguntzeko zerbait bezala. Baina, ja, gero oso azkar konturatu nintzen, tresna hutsa baino ez zela, zerbait gehiago zela. Erabakiak hartzen zituen sistema bat, eta mundua modu jakin batean ikusten eta errepikatzen zuena. Eta hortik hasi zitzaidan nire interesa, hori. Eta Aizkoa zu? Nirea lankide baten eskutik etorri zen, 2022aren amaieran, gutxi gora bera, zebera zegoen Midjourney testeatzen. Midjourneyren lehenengo egunetan zen pribatua eta, zegoen jende pilo bat, hori frogatzen eta bere ikuspuntua ematen, ez? Eta bera sartu zidan hor, erakutsi zidan, eta super soroa izan zen esan nuen baina, zer da hau, ez? Gainera eskatzen genion gauzak eta, nahi zuena ematen zuen, baina irudi oso politak, orduan, hor gelditu nintzen, hau frogatu behar dut. Claro, hastia zirudien, zerbait magikoa. Magikoa, bai, oraindik ere batzuetan horrela sentitzen dugu, oraindik kuskusatzen hasi garenok behintzatez, eta munduan hain sartuta ez garenok askotan pentsatzen dugu magia dela. Hortik abiatuta, iristen da, 2023ko apirila, eta orduan sortzen duzue Femias. Egontzen horrela detonante zehatz bat esan zen dutena, honen ondorioz sortu behar dugu kolektibo hau, edo izan zen pixkanaka hitz egiten joandako zerbait? Zu Aizkoa? Egonaldi bat zegoen, hibridalaben egiten zuten 2 egonaldi urtero, eta guk aurkeztu ginen banaka, lehenengo batera ez genuen irabazi, eta orduan horrekin gelditu ginen,
Eta Alejandrak esan zigun, jo, eta orkesten bagara, ze hiru neska gara, perfil ezberdinekoak, anitza gara, orduan agian honekin bai aukera daukagu. Eta horrekin elkartu ginen eta hasi ginen adimen artifizialak testeatzen. Erzuk Alejandra potentziala ikusi zenuen. Bai, bueno, a ber, garai hartan denok ari ginen ikusten nola sartzen ari zen ia gure egunerokoan oso azkar, baina diskurtso nagusia oso triunfalista zen, abiadura, berrikuntza, eta ia inork ez zuen hitz egiten botere harremanez, generoaz edo beste gauzagaz, bai. Bai, eta denbora izatea testeatzeko, lasai, pentsatzeko, ze azkenean hain askargoaz ezin dugula pentsatu, ezin dugula reflexionatu. Orduan, hilabete horiek izan ziren zoragarriak, ze horretan jarri genuen begirada, eta, bueno, hitz egin genuen, gure ikuspuntuak mahai gainean jarri genituen, eta oso interesgarri izan zen. Aipatu dut nik, 2023ko apirila eta orain eskoazuk azkartasuna aipatu duzu. Bueno, 2 urte eta piko pasa dira, agian, bueno, beste proiektu batzuentzako denbora gutxi, baino zuen eremurako, teknologiaren mundurako, bueno, gauzak asko aldatzen dira 2 urtetan, zuri ere zoi gertatu zaizue, zuen asmoak edo helburuak aldatu direla 2023ko apirila hartatik? Bai, nik esango nuke, bai, asko aldatu direla. Printzipioz hasi ginen edo hasieran ikerketa eta sensibilizazioan zegoen fokua, ulertzea, zer ari zen, zer zegoen atzean, eta zer ari zen gertatzen, baina 2 urte hauetan ikusi dugu behar handia dagoela tresna konkretuak sortzeko, horregatik gu hasi gara tresnak sortzen, ez bakarrik kritikatzen, bueno, adimen artifiziala kritikatzen edo fokua jartzen, baina, bueno, hori jendeari aukera emango diotenak, tresna horiek ia modu kritikoan erabiltzeko eta bai, batez be jakiteko zer dagoen eta nola jokatzen duten erraminta horiek eta horregatik etorri dira aplikazioak digitalak, gidak, tailerrak eta baita artelanak ere. Gure asmoa igual hasieran zen bakarrik ikerketa bat egitea, jakiteko nondik datozen, baina bueno, orain asko aldatu da eta gero eta gehiago mugitzen gara praktika artistikoaren, pedagogiaren eta teknologiaren eremu horretan, hor mugan, bai. Bai, baina zoritxarrez lan lerroak berdinak dira, alborapenak hor daude, ez dira aldatu, ez dira hobetu, ni uste dut gainera txarragoak izan daitezkela, ze orain irudi errealistagoak ditugu, orduan ez dakigu benetazkoak diren edo ez, eta horretan bai lan handia daukagu eta lan egin behar dugu. Gainera orain ez dakit, medio berriak sortu dira, ez? Lehenengo egunetan ez zegoen bideorik edo irudiak ziren gure fokoa, eta orain bai irudiak egiten ari dira, baina bai bideo pilo bat. Eta horretan bai sartu nahi gara, artelanekin sartu gara ja ze kostatu zaigu. Ikerketan egon gara buru belarri eta azkenean gure lan artea egitea, ez? Ze beste da batean hitz egin dezakegu. Orduan horretan bai daukagu fokoa orain. Aipatu dituzue ikastaroak, ikerketak, ikastori dagokienez, zeintzuk edo ze sektore gerturatzen da gehien zuengana ikastaro eskez, pentsatzen dut, agian egongo direla ez, batzuk besteak baino kezkatugu, gu kazetaritzan nahiko kezkatuta gaude, baina baditut lagunak ez dakit irakasleak hezkuntzan ere oso kezkatuta daudela gai honekin, orokorrean zuek ikastaroak, badago horrela sektoreren bat besteak baino gehiago eskatzen dutena zuen bide laguntza? Jo, igual artistek eskatzen dute edo erakundeek, ez dakit denetarik eduki dugu, bai. Bai, badaude 2 perfil mota, batzuk erabili nahi dute eta jakin nahi dute nola erabiltzen den tresna, eta horiek bai badira artistak, argazkilariak, arte mundukoak, baina gero badaukagu beste tailer batzuk non erakusten diogu nola egin dezaketen irudi anitzak edo beste motako irudi batzuk, ez? Eta horietan bai izan dugu emakume elkarte pilo bat. Eta hori ez dakit arraroa, baina interesgarria iruditzen zaigu publiko hori.
aritu naiz kuskusiatzen zuen webgunean ez, eta tresnen artean batopatu dut Gasteizko udaleko berdintasun zerbitzurako edo egindako ikerketa. Adimen artifiziala feminista izan daiteke, hori da tituloa. Erantzuna baiezkoa edo ezezkoa da? Guk badugu erantzunen bat, baina gustatzen zaiguna da publikoak asmatzea, baina orain inauguratu dugu erakusketa bat izen berarekin, eta bueno, bai nik esango nuke izan daitekela bai ala bai feminista, osea sistema logiko bat dalako, baina, bueno, badakigu erraminta guztiak ez direla onak edo txarrak, gizakiak dira, erabiltzen dutenak dira, txarrak edo onak, bai. Bai, feminista izateko lehenik eta behin emakumeak sartu behar gara hor, erraminta hauek edo adimen artifizial hauek sortzera. Gure beharrak mahai gainean jarri behar ditugu, eta bebai, erramintak erabili behar ditugu, ze beldurra daukagu horretarako ere. Orduan, gure esku dago, baina lan handia daukagu, ez da erraza izango, beste eredu batzuk asmatu beharko ditugu, baina horretan ez bagara sartzen, ez gara egongo, bai. Zalantzari gabe. Baduzu orain eskuartean, proiektu potolo bat, izan ere, irabazi duzu Loraldiaren laugarren sormen digitaleko beka, eta ahotsak adimen artifizialarentzat proiektua duzu horre eskuartean. Okerrezuan dago, orain horretan jardun eta 2027an aurkeztuko duzu ez, Loraldia festivalean. Zer espero dezakegu? Guretzat erronka handia da, ze ikusi duzuenez irudiekin lan egiten dugu, eta oraingoan ahotsarekin lan egin nahi dugu. Orduan hor, ez dakigu ondo nola, ez daukagu kontrol osoa, ez? Ez daukagu erantzunik, momentuz. Hori da. Baina badakigu garrantzitsua dela euskara hor egotea, ez? Adimen artifizialan egotea, eta gure ahotsa ulertzea. Azkenean ez gara teknikaria, jolastu nahi dugu, lan artistiko bat da, baina beste bide batzuk ireki nahi ditugu lan honekin. Eta, bueno, gainera beka honek alde batetik lasaitasuna eta denbora ematen digu, gai hauek askotan presaka lantzen dira, eta adimen artifiziala abiadura puntu hori daka beti, eta hemen aukera dugu prozesua zaintzeko, entzun egiteko eta probatzeko, eta normalean ohitu gara idaztera adimen artifizialarekin, baina hotsa badu tonua, badu beren hortasuna, eta adimen artifizialak gutaz dakiena oso alboratuta dago, badakigu Amerikako iparraldetik datorrela, eta oso ezagutza, hori, mendebaldarra du, eta horrek ez ditu gutxienekoak ordezkatzen. Eta emango diegu, minoria haiei, aukera bere ze pentsatzen duen esateko, bai. Jose erronka polita. Bai. Eta makina ezberdin bat sortu nahi dugu, bai, ze makinaren inguruan bai badago utopia distopia bat, ez? Dira robotak edo dira chatbotak, eta horrekin bai apurtu nahi dugu. Bai, nik imaginatzen dut makina bat, baina makina, ikusten dena makina bat dela, ez duela sistema humanizatzen nahi, eta instalazio moduko bat imaginatzen dut, edo horrelako zerbait, edo konfesionario bat moduan makinarekin hitz egiteko, momentuz ez dakigu konkretuki zer izango den, baina zerbait polita eta baina. Interaktiboa, bai. Bueno, guk egunero irratsaio bat egiten dugu, beraz, guretzat ahotsa oso garrantzitsua dela, eta oso interesgarria egiten zaigula egingo duzuen lanketa. Beraz, adi jarraituko dugu. Azken galdera badaukate zuentzat, eta agian galdera zaiena da. Galdetu nahi dizuet, ea orain arte egindako proiektuetatik aldagoen baten bat bereziki harro sentiarazten zaituztena.
Jo, ba, nik esango nuke oraintxe inauguratu duguna erakusketa. Bai, hori izan zen hasieratik gure helburua, azken finean guk artistak gara, eta hori zen, hasi ginen ikerketa bat egiten, baina gure asmoa zen gure ikerketa islatzea erakusketa batean, eta nigatik oso harro sentitzen naiz egin dugunaz, eta hor dago zuek ikusteko. Bai, lan handia izan da, eta gainera beste batzuekin lan egin dugu, Mugari Gaberekin lan egin dugu, eta bere ikuspuntua eskubideen inguruan berenganatu dugu, eta beste bi artista beba egonbidatu ditugu, orduan ez da banakako erakusketa bat, eta hori bai polita da, ze ikuspuntu ezberdinak ikusten ditugu adimen artifizialaren inguruan, ez? Eta interaktiboa da, eta ni uste du gure lana laburtzen duela. Bai. Urtarriaren 25 arte egongo da, Montehermoso gune kulturalean, Gasteizen. Beraz, hor gure deialdia entzulei joateko, urtarriaren 25 arte hastia daukazute, baina adibidez, abenduaren 19an egingo da erakusketaren bisita gidatua, eta okerrez banago zuek egongo zaretean. Bai, hori da, gu egongo gara, gure artelana eta ikerketa azaltzen, eta hori, hemendik esaten dugu, gonbidatutak zaudetela, eta animatzen zaituzte etortzera. Ba, azkenean gaia hitz egin behar da, guretzat hori da garrantzitsuena, orduan, momentutxo horiek sortu nahi genituen, nun hitz egitoko aukera zegoen, eta bakoitza bere ikuspuntuarekin, eta bakoitza bere motxilarekin, ez? Eta hori, karrizketa hori, beldurra galtzeko behintzat. Neskak, zorionak egin duzuen lanarengatik, eta animo, aurretik duzuen bide luze eta oparo honetarako, ze aipatu bezala erranka politak dituzue eskuartean, eta aizu, ea topo egiten dugun erakusketan behintzat. Hori espero dugu, bai. Eskerrik asko. Gagur. Entzuleo goizeko 11:20 minutu, agurtu berri ditugu, Femias kolektiboko kideak, planak osatu gabiltza. Xabier Alberdirekin itsas museora egingo dugula, eurekin ere erakusketaren bizita egingo dugula, gure oporrak aktiboak izango dira, Goiuri. Zalantzari gabe, baina hori ondo dago, ez da? Izan bitez, aktiboak eta planez beteak, eta batez ere horrelako interesgarriak baldin badira, ongi etorriak izan daitezela. Goiuri, kantu hau, ez zenuen esperoko oraintxe. Elurra da mara ta pasa zaitez maian dena sobera da utziak hemen nik dudana zurea da hartzazu nik dudana zuzurea da hartzazu gau iluna Bai, gabonak badatoz entzuleok eta... Turroia ekarriko diguzu? Ez, horregatik baina... abesti hau? Ez. Ez da turroiaren gatik? Baina behatzu janon pixket. 16 euroko turroi hori? Bai. 16 euroko turroia. Bai, eske badago turroi zehatz bat 16 eurokoa dena, eta Inigok baduena, eta nik ez dudana, eta badago gure artean ez da bai da. Bueno, ez da bidarik ez dago. Goiurik nahi du nik oparitzea, eta nik akaso oparituko diot, ikusiko. Ikusiko dugu. Baina kontua da, Lander Kornago gurera bisita egin behar duela, egiten ari dela, gurekin dugula, eta honakoa proposatuko digula, Gabonetako afariak prestatu, eta saiakeran ez hiltzea. Lander Kornago, egunon? Meloia dago. Bizirik atera daiteke, ondotik. Batzutan bai, beste batzutan ezin Hori da. Guazen saiatzea. Saiatuko gara, baiezko... Aurten guazen saiatzea. Guazen saiatzea. Ondo da. Meloi bat dau, Bai, ondila. Oso ondila. Da, depende ze familietan, batzutan intratable. Eta familiatutan aserreak sortu dituen, Asko. Eta familia batzuk ez elkartzeko bide ere izan da, nor prestatu eta nor garbitu eta nor jaso eta hau dena. Eta oso interesgarria da, ze agian niri gertatzen zait adibidez,
orain arte enaizela arduratu, ez? Nere familian bazeudelako, ezagit ardura hori izeba osabak, edo nere amak, edo garai batean amonak, baina orain ikusten duzu, aian ohiturak aldatzen joaten direla. Pixkanaka igual, hasi barra dala zerkua sartzen. Hori da, eta ardura hori hartzen joan behar txalela, eta orduan arratsaldeko pote hori gabe geratuko zarela, Claro, eta... Bueno, nahi, hau afaldu gabe geratu hori galdu baino. Hori zengo justu hori ez galtzeko eta faltza guteko. Hori da, egin ere poteoa, eta egin daiteke afaria erdi aurrera datu. Oso interesgarri hau, Bueno, bide batez, Lander, aprotxatuko dugu tarte hau, omentzeko, ze beti gotena norbait ardura handi hartzen duena hemen? Bai, normalen beti izatea baten bat, bea bakarrik iteuna lan guztia, familia guztitan izatea, orduan, guazen beak inde bai, bea baita poteo neon nahi du kuadriakokin, orduan guazen denok artean, bizkat laguntzea, eta denen artean itea afaitxo. Azkenen egu berriko eta familia neoteko momentua da, dena pixkat dauntzeko, bat egiteko, orduan, guazen pertsonari baita laguntzea, ez? Pixkat. Ados, zuk gidatuko gaituzu. Bueno, esan bezala meloia handia da. Oso. Orduan, gaur itzengo dugu, pixkat, gabonetako fetxa hauek izteienen, usaitzen hasteia fetxa hauek, batzuk estresatzen ja hasi dira, nola zein, ze afari, nola prestatu, noiz hasi, orduan guazen pixkat ontaz hitzeitea, ez? Gaurko saioa 3 bloketan ezberdinetan banatu ditut, aurre prestaketa afaria dana, azkaria, eta afalondoko kudeaketa, ez? Normalen beti kiston janari pila dago, eta beti kiston janari pila sobratzea, orduan guazen pixka baita hortaz hitzeitea, ez nola kudeatu edo nola gestionatu hoi, ez zeoteko otxai arte soberakinak jaten, pixkat kontrolatzeko da bai. Ados, aurre prestaketan murgilduko gara orduan. Lehenengo eta gauza, eta garrantzitsuna azkenen planifikatza. Azkenen aspergarria da, bai, koinazo bat, 2 aste lehenago astea planifikatzen ze afalduko deu, ze ez du afalduko, baino garrantzitsua da. Hemen azkenen denbora irabazte jau erlojuai, eta azkeneko atxalde hortan kuadriakokin pote hortan azkeneko garagardoi emateko aukera emate izun, ez? Lehenengo gauza da, oso ohikoa, oso normala iruditzen zaiguna, baina da, zeintzugoaz afaltzea, azkenen galdetu, beti dago baten batek ez duela jaten tomatea ez da izangatik, baten batek alergia duna, beste batek atzo enteatu zehala, bain veganoa dala. Eta ez guztia. Dazuk esan duzu, badirudiez hau esan berrik ez dagoela, baina oso kontuan hartu beharreko zerbait da. Hoi da, azkenen igual urte batetik bestea, baten bati derrepente glutenak gaizki etxiti, orduan esatezu, guazen galdetzea, haber, zer da, azkenen familia da, bai, baina sorpresak izatea, azkeneko momentuko sorpresa horiek, ez? Gero, oso garrantzitsua menu errealista bat itea. Azkenen ohitura dakau maila pixkat flipatzeko ohitura daukagu. Bai, hola, gaizki esana bai. Bai, hormodan jarri ziren garai bateko degustazio menu hauek, ez? 14 platereko menu hauek. Bai, aste zehala jaten, da... Egia da ez dela beharrezkoa. Ez da beharrezkoa, holako gauzak itea, ez? Azkenen ohitura dakau, mailetik, nik zoze karriko, nik beste zoze, eta bestea da, eta nik kutixia opresa dugu, eta beste hau, eta... Eta etxean dakau, urtero flipatzeana, eta nahi dula bere repertorio guztia atera. Zenbat urten? Publikoa daukanean, Hori da. Ez dula urten zer ez du nahi neziten, baina justu gau hortan... Ja, hilabetean behin egingo baluola zean moka dutxo bat, obea litzatekela. Hori da. Eta errepente ikustezu, eseita zarela, eta guztia beteta. Nik gogoan dut etxean, bestean nahiak eta biok esatea izue. Beti iristen gara arkumera ezin arkumea jan, edo jaskora, edo arraira, edo rapera, edo plater principala. Ez zara inoiz iristen. Hori da, ja ezinean, eta igual aurretik gauza kentzen hasi behar dugu, eta ala ere, kentzen hasi, baino, bado gaitasun bat, gure gurasoen belaunaldian bereziki, plater batzuk kendu bezalaxe, beste batzuk birrasmatzeko. Hau ez da inoiz geisten, ez? Hoi da, eta beti zoze berria, beti zoze. Amona altxatzea, derrepente beste 3 bandejakin etortzen zer dago. Orduan, lau bost pintxo motako gauza batzuk jarri mailean, jateko, ez? Kroketita batzuk, esparrago batzuk, hemen gure entzule leialentzat,
aprobetxa ezakegu hor iraien itzein genuen egaluze pote oitaz despensa dakona irekitzeko, eta horrekin arrautze goxe batzuk egiteko, eta hurra jazpiko pixka bat. Horrekin nahikoa, egitan, nahikoa. Baten bat igual entzuten da esatutu, baina gure familian ogia lasai, nahikoa. Nire etxen dago plater bat alabeharrezkoa dena, eta ez da bat ere hola pomposoa, baina da. Azeitunak. Azeituna beltzak. Katu, baina oso ondo prestatuta, Azeituna beltza ona, ez latako edozein azeituna beltz, normalean izaten dira denon herrietan edo merkatuan azeituna beltz onak erosteko aukera. Eta nire aita inoiz igual kontatu dut, baina leongoa da, eta piperra hutsa, pimentoiak nire etxean konsumitzeko joera ondia dago. Horren egiten da, tipula txikitu, piper gorri dagoeneko nolabait errea ja dagoena, potean erosten duzuna, edo ez dakit tafaiatik edo lerindik erosten dituzun horiek, eta hori zatikatu, tipula, oliba olioa, piperra hutsa, eta azeitunek. Hori bai, azeitunak dira gorriak, ja. Beltzunea galdu dute, iaia gorrituta. Hori da ezinbestekoa. Eta hori da innegoziable. Hortik aurrera ja esten gara, hori azpiko pixka bat, hau beste. Hori da garantzitsuna. Azkenen, familia bakoitze bere ohitura azka, bere gauzak mantendu, lau beste 2-3 gauz jarri mailan, takitxo. Azkenen gertatzena da, azte zala jaten, eta lehenengo gauza, hor erdila, basureta doa, edo gorditzezu beste egun batentzako, eta jutezea eta plater principalera etzerara iristen. Orduan hobeto da, 4-5 gauza jarri ondo indako gauza batzuk, mesedez, zoze goazen pixka sukalatzea, goazen gauza politiakitea, eta gero ja, plater principala ondo egin, eta ja hoi bai gozatu denon arten, eta jazta. Baina ez, bete mai osoa. Horrak aso Lander egin behar dena da esaten da ez, erosketa egitera ez dela gozetuta joan behar. Akaso menua ere ez da gozetuta zauden diseinatu behar. Eta beste gauza batzuk, kasu ezin familia ze esatizun. Azkenen familiai hasiko zaizu, bai, erosizaztu hau, bai, aumentzako hau, eta lasai. Ni bihatukot, ingot. Bestela, astezali zerrendakin eta gehitzen justezea. Erotu ere egiten zera. Eta erotu egiten zera. Orduan hobetua, bate bat egiten erosketa jute badin ba, pertsona bate juteko, bea jun, bea bakirazea afalduko zuen, bea organizatzeko, eta jazta. Ezin ez hasi, bestela, hasiko zerrenda batekin eta bukatuko zu supermerkatuko zaberotzen. Hemen, aipatu beraz. Kroketa honak. Esparragok, jarraitu zuen gidoian okeratzuk. Atunarekin betetako arrautza egosiak, zehonak, Bai. Hoi, ez du asko jaten, baina hoi beste melue, olako platera egitea kotuz. Zuk zemat urte dituzu, Lander? Niko 25. 25. Ez duzu inondik inora ezagutu, baina zure gurasoek seguru baietz, bazegoen Tolosan taberna bat, Boni izenekoa, eta horrek zeuken arrautza egosi bat, horrela atuna eta ez dakit txakarekin nola egiten zuen da maionesarekin, nik oso gaztetxo nintzen, ume, eta oraindik gogoratzen dut, hola, mito bat bezala. Jazkazu, gaur eguberetan egiteko errezeta. Bida, igual, ikerketa txikiat egin behar dut, eta ikertu nola zen errezeta zehazki, baina bai, Tolosalde inguruko jende, ni baino helduagoak, ja, 50-60 urteko jende horrek, gogoratuko du, Boni taberna zela, hola pintxo ezinbesteko bat, bai. Eta zen hori arrautza egosia, barruan atuna eta zea. Pixkatekin da, jazta. Bai, alaxe esan. Bai, ez tezu zer gehiago, pixkatin ondo zaindu eta jazta. Eta gero jendeak lagundu nahi balin badu, kroketak ere ekar daitezke eginda eta etxean frigitu. Eta horrek aurretik egin daitezke. Eta horrek poteoan ez du eragiten. Ez du eragiten. Hoi ordutxo bat gehiago da poteoan. Atxalde noteko kuadria. Poteora joan aurretik etxean utzi, Zer bestela kaso taberren batean aztuko zizkizu. Potea demateko garagardo bitartez, kroketatxo bat, ez da txarra, Etxean utzi baino frigitu gabe, ze bestela baten bat etxera iristen balin bada, jango ditu afaldo horretik. Zuen herrietan badago ohitura 24 eta begun berezioetako poteoetan tabernek ateratzen dituzte horrela pintxoak eta doainik ematen dituzte? Bai, esango nuke, baina azken urteetan ez ditut harrapatu. Lehen urtean atzerrian nintzen. Ez dakit, baina nik adiez bai da gauza bat, 24 eta 31 arratsaleko poteoan, ohitura handia daukat mantzanilla eskatzeko. Mantzanilla ardoa. Bai, palomino fino matxarekin egindako ardoa. Eta eta hori bai, batzutan bida, Tolosan hainbat tabernatan gambak jartzen dituzte, gamba egosiak. Ez dira izaten igual munduko langostin honenak, baina eharki sartzen direnak, eta... Baina kuadriakin baldin bazare, eta zoze hotza edaten dela, zutzako langostineko bena izango, seguro, baina... Bueno, beste urrats bat hartu behar duguna kontuan, gabonetako afari hori antolatzeko, Lander, dala lanak banatzea. Hori da.
azkenen esan bezala, ez? Bakoitzen batek ematen baldin bau pixkanaka, baina maila betetzen hastezea, eta ez dakazu pertsona bat sukalden sartuta 14 ordu kroketak indain, eta afari guztia prestatzen, ez? Pixkan lana banatzen baldin baituzue, deno gutxi golan egitezue, eta azkenen deno jutezate kuadriagokin poteatzea, eta denak kontentu. Gero, afaria, alduzun guztia horretik prestatu, ez? Azkenen, kremak nahi baldin baituzu, oinarrizko elaborazioak, saldak, gauza, beste egun batzutatik prestatu, eta izateko egun hortan bertan deskongelatu, bukatu, eta listo. Gero, afaria erresa izan dadin, azkenen familia bakoitza bere ohitura dazka, baina, bueno, laben egindako arraiak, txerri erre bat, arkumea, ja hoi bakoitzak nahi duna, ez? Normalen, hemen ez dakau arazoikan, ez azkenen familia ja ohitura dakate, da azkenen familia, nire familian, ez dutezuna gai, nire familian beti arkumea, hoi, ez taldatzen. Orduan horrekin ez dakau arazoikan. Baina batzutan, postrea bai izateala diskusio edo debate momentua, ez? Normalen beti erostezu zehoze, beti ekartzezu pasteleritza batetikan ez da ize, eta ja hemen pertsonalean, ja argita garbi esan gut, ez detela nahi txokolate Dubairik ikusi mailan, mesedez, pistatxoa, jazta hila, erreta dago. Sareetan puri-purian dago, Zer ez ezo ikusi nahi barkatu? Txokolate Dubai eta pistatxo egindako milioi Txokolate Dubai. Zaizu ateratzen Instagramen jendeak? Ez dakit zer den. Eskerrik asko inigo uste unio kerren nintzela. Hemen ari buruarekin bai ez egiten baina. Hemen gazteak badakigu zer. Bai. Txokolate Dubai azkenen da pistatxoz eta pistatxo pastaz eta kataifizioneko fideo batuz beteriko txokolatea oso modan jarriana eta juteza Instagrametik edo sare sozialetik jutezea da ikustezu milioi bideo de pistatxoz egindako ez dakize, pistatxoz egindako panetonea, pistatxoz egindako hamburguesa, eto. Orduan, bueno, guazen pixkazioz berria itea, guazen pistatxoari atxeen aldi pixka bat ematea, gero hemendik 3 hilabetea agertukoa beste elikagaia modan jarrikoana eta berriz hasiko gea, baina bueno, ja pistatxoa guazen pixka bat atxeen alditxo bat ematea. Eta horretarako postre klasiko bat ekarri zuet, errezetatxo errexa, pixkat gutxigo ikusteana, baina oso resultoia. Oraintxe ikusi dut oso zalea naiz gainera. Oraintxe topatut gidoian, enokan ikusi dut. Hoi pixkat galtzen nahi da, baina mailan ondo gatzeko baita postre errexa, beste lehenagotik dakazuna, eta resultoia ez, intxaur salsa. Intxaur saltza da gauza zoragarri bat, Intxaur saltza. Orduan, intxaur saltza egiteko, gutxora bera kantida dauk emango izu, baina bakoitza ja, dependezen bazeaten, pixka ja ikustezu da jolastezu, ez? 500 mililitro esne, eta 500 mililitro esne gai 125 koipea duna. Garrantzitsua. 125koa. Garrantzitsua. Ez, hemen daukau, sukaldatzeko koipe esne gaina, edo, esatena, demontar, ez? Nata, montar dela pixkat koipe gehiago duna, ez? Hontan erabiliko deu, koipe gehiago duna. Ez da, dietan daren pertsonantzako, igual, ez da postriko berena, baina, bueno, urten behin nitzezue, eta jazta, orduan guazen, disfrutatzea pixkat. 250 gramu intxaur, 200 gramo azukre eta 2 kanela makiatxo. Hau aukerazkoa da. Bakoitzan baldin badu, botatzio bestela ez. Intxaurran edozein balio du, bertako intxaurrik... Bertako aldin bada, hobeto. Baina, bueno, azkenen, aurten baita pixkat urte txarra intxaurranko, bastante zaila aurkitzen hemen goa, baina, bueno, intxaur normala maiekoa beti kontsumitze duguna hemen, ez? Orduan, errex. Lehenengo eta behin intxaur eta azukrea, bueno, batera birrindu, hauts fin bat inarte. Bestadetikan esnea eta esne gaina berotu, kanelarekin, infusionatu, 10-15 minututxokin nahikoa, kolatu, eta behin ja infusionauta dakazunen, eta zure hautsa, eta intxaur eta azukre hautsa dakazunen, batean hastu. Eta suan euki 8 minututxo, gutxi horra bera. Muitu etengabe, azkenen hau da masa bat hasiko zaizuten, eta erresa da erretzea. Orduan, hor 8 minututxo etenga hor, muitzen etengabe. Gehiegi egosten baldin bada, gehiegi lodituko zaizue, baina lasai, ez sartu panikoan. Pixkat esne gehiago bota, eta kitxo. Ozgailuan utzi, hobena da, 24 ordu gau bat utzi, eta ja jateko prest. Oso potolo baldin badao, esan bezala, esne txantxa bat bota, pixkat birrindu, pixkat muitu berrize. Zuzenean ozkailura edo aurretik pixkat...
Ni gusta zait pixkat kanpo nutzi bat, eta gero sartu. Beraz, oso erresa da, intxaurra eta azukrea birrindu, eta hor hautsa bat sortzen du. Esnea eta esne gaina berotzen dira, eta kanela botatzen zaio. Eta hor, ze puntutan botako diogu hautsa? Hor nik zalantzain dut? Behin irakiten dagoen. Irakiten dagoen esnea eta esne gaina? Beroa da honen, 80 gradu tarte hortan botatzi duzu hautsa. Kanela kendu eta hautsa bota. Eta hautsa bota. Eta mugitzen hasi. 8 minututxo, eta listo. Hor dakazue, bukatuta. Han utzi, pixkat kanpon utzi, ne gusta ezait baita filma jartzea gainen, justu ikutzen saltxaz, azkenen ez baldin baztu film hori jartzen gazatzea como pelikulatxo bat, ez? Kroketa egite ditugunen etxen, berdina gertatzea. Filma jartze jau, eta ja, ozkainoa sartze dugu 24 orduz, 12 orduz. Hotza gertu arte. Eta jazta, behin atea eta ikusten baldin baztu oso potolo daola, esne pixka bat, edo baita esne gaina sartza dakazuena etxian, eta jazta, listo, jateko prest. Guaziona. Jazta, ez da hogei jo. Poster goxua, aurreko unean prestatzen dakazuna, eta deno disfrutatzeu dakana. Eta pistatxo gabekoa, garrantzitsua. Hau ere, bezperan prestatu eta gaubean gozatzeko modukoa. Hori da. Edo eta etxera iristerakoan. Etxera iristerakoan. Juerga geho, intxaur ondo. Intxaur saltxa argi sortuko da. Bai. Lander eta amaitu horretik, prestatu dugu, planifikatu dugu, laguntza eskatu dugu, ondo antolatu gara, baina ala eta guztiz ere, zerbait sobratu egin da. Bueno, gertatzea, beti zoze sobratzea da, eta zozek sobratu behar du. Pixka batek sobratu behar du. 25ko bazkaria da. Horrelako bazkari batean sentsazioa azken aleraino oraindik erdiburro, ez jantzuk eta... Jendeak osez geratu da. Ez, horrek ere ez dinu. Pixka bat, gehiagik izan gabe, pixka batek sobratu behar du. Bueno, ez da, ez gertatzen, ez? Ozkaio ere egitezu, eta sobera gina azkazu. Hemen da, bakoitzan imaginazioa kreatibitatea, oita pixkat lantzea, ez? Adibidez, arkume errea sorbaten baldin bazaizu, entxalada epela itezu arkume aragiarekin. Hor, letxuga o eskarolarekin ingo zenuke? Letxuga. Letxuga nahiagot. Eskarola baino. Bai, suabegoa irute zai letxuga arkumeakin da dena. Granada botako zenioke edo ez? Ez zara oso zalea. Ez zenez oso zalea. Ez ikusten du nik tradizionala zarela bai gustatzen zait, Niri Granada gustatzen zait, Granada baino gehiago gustatzen zait Lander Kornagoren tradizioarekiko lotura hori. Bai. Beraz, letxuga, berdea, tipulina. Tipulin pixkat, itezu bestaletikan vinagre eta tipo bat, olioa, ozpina, esti pixka bat, gatza... sartzi jozue, soja puntu bat bai sartzea gazue. Bueno, tradizionala baino ez hainbeste, Den esaten hasita, tradizionala baino ez hainbeste. Pixka bat bai. Ados. Pixka bat bai, jolastu bardu pixka bat. Vale, arkumearekin entxalada epela, oso goza berra iruditu zait. Imaginatu baita, meluzatxo bat jatzezuela, ez? Arrain pastela indezakezue, beste urentzako. Legatzakin. Legatzakin indako arrain pastela, edo rapeakin jaten balen bazue baita, pixka horrekin jolastu, ez? Arraiba baldin bakazue, arrain pastela indezakezute. Urdaiazpikoa sobera zaizue, hola jate dakazute, edo, beste egun batutako, gorde, kroketatxo batzukin, salda inkluso egita dago, dependez ez zati dakon urdaiazpikona, ez? Eta gero, kremak, salteatu, plater, tipo kombinatu baita... Imaginazioa. Sobratu da arrai pastel puxka bat, sobratu dira zeituna batzuk, sobratu da arkumea eta sobratu da... Ez dakit, kroketa batzuk eta hor plater kombinatu da raukazu. Ego, goiuri. Jo, kristo. Baina ni baino okerrago pasatzen ari da, han atzean ordenagailuan lanean ari den gure lankide Imanol, Jo, lanean ari da, bai. Nik ere kriston gozea dauket eta ezin dut goiz bazkaldu, Ze ezin dut, baina atzo iaia faldu gabe nago. Imanol ere izan dut etzula faldu atzo. Nik bazkaldu ere kasakamara mazkaldu nuen, eta... Gaizki ez den dena zaten zita. Erabaki genuen piraua moltatziko berandu xamar egingo zela, eta orduan, beste plan bat osatu genuen. Ez da txarra de plana? Ez da bat ere txarra, Ederki jan genuen, den dena zaten zita. Bueno, aizue, gabonetarako hainbat ideia eman dizkizuegu, esan dakoa, planifikatu, lanak banatu, aurrikuspen pixka bat hartu, eta gero sobratzen denarekin improvisazioa landu hori ere garrantzitsua da. Eta garrantzitsuena, ez izan agoniaz batzuk. Pasako dira gabonak, gutxi goio joan da, eta kitxo. Bai. Baina pasa daitezela azkar. Pasako dira.
Lander Kornago, plazer bat, urteko azkena dugu hau. Bai. Baina urtarrian ikusiko dugu berriz ere elkar. Orduan zera, dieta detox, horrelako eren proposatu beharko diguzu. Ez, hori ere ez bez tradizionala da. Valorazio ingo dugu. Valorazioa. Depende nola jundian. Ea kaso egin dizugun edo ez. Hori da. Egu berrion, eta ondo pasa. Berdin, egu berrion, gabon zoriona pasa, zoriontsu dena, familian disfrutatu, sukaldatu, jan asko, eta gozatu. Eskerrik asko, Lander. Aio. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Diote elkarrekin dantza egiten duen herria herri osasuntsua dela, baina dantza ororen atzean izkutatzen da dantzatik haratagoko asko. Nortasuna, izakera, tradizioa, historia, ziurrenik dantzaren atzean herri denetan ere badago kontua eta zikina. Eta gatazka txikiak ere bai, batzuk ezain txikiek, baina dantzaren inguruan herrituak ere sortzen dira. Antropologia, etnografia, herriaren iragana, debeko jaurre egiteko zena, eta espazio publikoa bereganatzeko joera. Hori guztia, eta gehiago aseri dantza herri baten herritua dokumentalean bildu du Aitor Arrutik. Larun bat honetan, Andoainen bertan, Basteron estrenatuko dute goizeko 11etan, eta guk oraindik inork ikusi ez duen dokumental hori ikusteko aukera izan genuen atzo gauean. Gaur Aitor Arrutirekin hemen behar bezala aritu eta dokumentalaren spoilerrik egin gabe, nahikoa sakondu alizateko. Aitor Arruti, egun honetan ongi etorri bigarren kafera. Kaixo, egunon. Lehen bigarren kafe, izango duzu gurekin gainera. Hala da. Bueno, oin arte ez da suertatu hola. Ez nuken ez da interesgarririk esateko, gaur daño. Eta nijo nizun atea, a ber, tartetxo bat duazio gauzen promo pixkata egiteko, ez bat ere jaioa gai hauta, baina, bueno, behin olako historia baten sartuta, barruraino sartuko gara. Barruraino sartuko gara, eta lehen galderak pixkate asmoekin eta emaitzarekin do lotura, ze gargo izan aipatzen izun, lanak hartu dituk, men dokumental honetan lan handia dago. Ez dakit hasieratik buruan zenuen hori, ez? Dokumental luzea, dozena luze testigantza, espazio, garai ezberdinak, hasieratik horrela visualizatu zenuen, handi xamar edo bideak pixkatera mantzaitu ontara. Bai, nik usteet, ez nula sekula pentsatuko hainbeste denbora dedikatuko nionik honi, baina aldi berean, iruditzezet gutxikon ere ezintzitekela kontatu. Oroitzen naiz bain 3 urte kafe bat hartu genula, aseri dantzako talde eragilekoak eta nik, Andoaingo plazan dagoen taberna mitiko batean, eta nik ilusioz hartu nuen proposamena, eta, pixkatera bekin, kotatzea ez, luzera eta bar, eta 20 minutuko zerbait izango zela esan genuen, gai ikusten nintzen, tamaina hortako zerbait egiteko, baina 6 joan kontuatu nintzen 20 minutuan ezin zala kontatu bartzen guztia, eta alaxe junda, minutuak gehituz joan zaizkio, elkarrezketatuak ere gehitzen joan dira. Gai ere zabaldu indaz, hasiera batean Andoaingo aseri dantzari buruz zijoan dokumentala, baina segituan kontuatu nintzen adunako herriak ere bazeukala lotura handi bat gai honekin, bereziki berreskurapenean, hango aitona batzuek zeukaten ezagutzari esker berreskuratu zelako, eta hor bukaera aldean, aduna ere txertatu dut, elkarrezketa batzuk ere egin ditut, aseri dantza ere grabatu dut, eta hola maitu dugu, 55 minutuko piezatxo bat sortzen.
55 minutuko pieza hori esan da bezala larun batean basteron estrenatuko da, gonbidapenak eskuragarri daude, herriarentzat izango da, esango nuke herritu hori nolabait bizi berritzeko eta belaunaldi ezberdinak aretoan elkartzeko aitzakia, baina aduna ipatu duzula, horre sortzen da ez, horrelako, ez dakit, gertu diren bi herri, baina soziologikoki ere ezberdin xamar izan daitezken bi herri, ez, urrun xamar ere egon daitezkeenak, herritua aipatzen da izenburuan, herritua kontzeptuare badago dokumentalean, badira bi herritu aduna eta Andoain, izan dira, ez dakit, bi aurpegi edo errealitate ontara hurbiltzeko? Nik uste herritu batek sustraiak botatzen ditunean faktore asko daudela, eta adunak daukan bereizgarritasun bat da herri txikiago dela, lehenik eta beraz, herrituetan parte hartzaile gutxiago egongo dea naturalki. Bestalde, urte garaia ere, Andoainen San Juan egunean egiten da, kurtsoa amaitu berri, baina jendea oraindik herrian dago, pixkat, azken ospakizuna handi bat, udaran bakoitzak bere bide hartu horretik. Adunan aldiz, hor abuztuaren erdian Ama Birjin egunean egiten da, abuztuak 15, jende asko porretan dago, bakigu nola gure herri asko gustu egiten diren abuztuan, eta horrek ere seguru eragina baduela, baina ezin da ukatu, kriston lan egiten ari dira adunan, jendeak ezagut dezan, eta tradizio horrekiko lotura hori garatu dezan, eta parte hartzea goruntzu azken urtetan, hasi que, bakoitza bere bidetik, baina bizirik diraute tradizio hauek. Aipatu dute debekua, bizirik dirauten tradizio bi edo tradizio bat, esango dugu, urte askotan desagertzeko arriskuan ere egontzena, eta norbaitek oroitzen zuelako, eta norbaitek bere modura edo bildu zuelako, eta musika horiek ere idatzita zeudelako, berreskuratzeko aukera eman zuen herritu bat. Bai, hala da. Desagertzeko arriskuan ez, desagertuta zegoen. Desagertuta. Azkenekoz, 20. hamarkadan egin omentzan dantza hau, eta pixkat honek gara matza Andoaindik adunara, alegia. Andoainen bazan Lizarmakil izeneko dantza talde bat, eta, normalian dantza talde hauetan dagoen jendeak, noski, interes bat du euskal dantzekiko, eta etengabe dabiltza bilatzen, dantza berriak ikasten dituzten, ez da beren herriarekin loturarik ez duen, eta baten batek izan zuen dantzonen berri, bere garaian egiten zala, desagertu zala, liskar bat egon otezan, erdi burruka, erdi jolasa otezala, eta, harimutur hori jarraika, adunan amaitu zuten, ze han baziran, biatxona, oraindik oroitzen ziala, dantza hau beraiek egina zuten, eta pausuak nolabait oroitzen zituzten, baina gero, hau ipuinak eta historiak bezala da, guztiz tradizio oraletik pasatako zerbait da, pentsa, garai hartan ez kamararik, ez argazkiak agian baziren, baina argazki batekin kostata osatuko dezu dantza bat, bideoak ahaztu, eta beraz dena, ahoz, nolabait dokumentatu ahal izan zuten, eta puzle bat osatu. Eta, euneko fidagarri izango gotezan transmisio hori, seguruna ez. Baina, berrinterpretazio bat egiteko gai izan ziren. Eta horrela, egin ahal izan zuten, miabatziron da 75 lehen aldiz, aseri dantza, berreskuratu hau, adunan lehen aldiz. Zemar gauza eder gertatzen diren horren bueltan, aseri dantza joku dantza bat dela ere esaten da, eta joku horrek ere zuri jokua eman dizu, nolabait dokumental hau ataltzeko eta banatzeko, ez da? Eta hausnarketa txikiak sortzeko, joku edo jolas bakoitzaren izenburuetatik abiatuta, ez dakizen momentutan konektatu zenuen horrekin, baina muntaian izan da erraminta garrantzitsu bat, dantzaren erritmoa edo dantzaren banatzeko joera bera, ez? Bai, alde batetik nik uste dokumental hau dantzatik aratago doala, eta jorratzen diala gai unibertsal asko, izan, tradizioaren transmisioa. Belaunaldien arteko, uztartzea edo nola ezinbestekoa den, gazteak eta belaunaldi berriak urteetan zehar erreplikatu den tradizio eta ohituretara bere ganatzea, baina aldi berean horrek eskatzen du tradizioen eguneraketa bat, beraiek ere parte sentitu daitezen, genero ikuspegia noski oso presente dago, komunitate sentsazio hori, zergatik egiten ditu errituak, ez toki daukate errituak gaur egungo gizarte likido honetan non bakoitzak bere historiak maila individualean igotzen ditu Instagramera eta sare sozialetara, eta gauza kolektiboak
esan daiteke gainbera bat eduki dutela, noski, bueno, beti daude mugimenduak horren fokea jartzen dutenak, eta zorionez oraindik badaude, kolektibotasunerako tokiak, baina esan dezakegu, bueno, alde horretatik ez gara lan historikoki momentu oparonean bizi. Baina oraindik badaude holako kasuak, sei dantza bera dan bezala, hori loratzen dela, eta herri guztiak bat egiten duela, dantza honen inguruan. Orduan, hori alde batetikan, baina bai egia da dantzari ere, noski dantzari buruzko dokumentala danez, emanen nion bere tokia, eta nahiko argi ikusi nun, dantzak pauso diferenteak izanik, esan nun, pues igual kapituloka paralelismo hori egin dezaket, ez? Dantzaren parte bakoitzak, kronologia honetan, azkeneko 50 urte honetan, izan duen garapen hori ere atalka banatu, eta atal bakoitzari, Axeri dantzaren pauso horren izenarekin izendatu dut. Eta modu batean, da pixkat, dantza honen eta garapen honen historia ezagutzeko modu bat, baina baita dantza bera ere ezagutzeko modu bat. Nik uste biak diala garrantzitsuak, esan gai desberdinetaz hitz egiten da, baina dantza bera ere ezagutzeko aukera ematen modu, primeran. Eta horrela, kapitulo bakoitza, dantzaren pauso batekin hasiko da. Herri bat ez da mapa batean idatzitako izen soil bat. Herri bat, belaunaldiz belaunaldi, ari ikusezinez ehundutako izaki bizidun bat da. Bere herrituz osatutako arnas bereizgarria duena. Izaki bizidun oro dago mugimenduan. Nondik datorren ahaztu gabe, bide berriak irekiz. Askotan, iraganaren inertziak garamatza aurrera, baina nondik jo bide gurutze batera iristean. Horra hor, tradizioek bizirauteko gakoa. Guztion ahotsa entzun, eta elkarrekin, plaza hartzea. Hauxe trailerra, larun batean esan da bezala, Basteron estreinatuko den dokumentalaren trailerra, baina lehen gatazka aipatu dugu, zuk ere hemen lokuzioan aipatzen zenituen bidegurutzeak eta bestelakoak, esango nuke bidegurutzen nagusi bat Axeri dantzaren historian izan dela genero ikuspegia edo emakumearen parte hartzea Aitor, eta ez diozu uko egin hori kontatzeari. Akaso norbaitek bai uko egin dio horren inguran hitz egiteari? Gertatu zaizu? Nik uste edozein konfliktotan gertatzen dela pixkat konfliktoren alde bakoitzan dagoen jendeak elkarrizketarako zailtasunak eukitzea. Orduan nik uste bakoitzak bere aldetik edo sektore bakoitzak bai eukitula elkarrizketak internoki, baina beraien artean agian gehiagi dialogatu eztan gai bat izan dela. Beraien artean esaten detenean, erreferentzia egiten diot, hori. Lehenengo 25 urtetan, tradizioz gizonezkoen asoiek zen dantza bat, edo tradizio bat zen hau, eta 2000 urtean emakumeek beren parte hartzea, exigitu zuten, edo proposamena egin zuten, bereek ere parte hartu nahi zutela, eta hor frikzioak sortu ziren, batzuk adostu den, beste batzuk ez, demokratikoki bozkaketa bat egin zen, eta emakumeen parte hartzaren alde atera zen emaitza, baina kontra bozkatu zuten gehienak, albo batera geratu ziren, ezta? Eta, hor, haustura bat eman zen, eta helburua dokumentalen izan da noski honetaz hitz egin behar nola, ez zegoen inongo zalantzarik zer realitate bada, zentsuratza alizateke gai honetaz ez hitz egitea. Eta iruditzen zait ematen diolare esan dutan bezala ez, dantza bat aitzaki hartuta beste gai askotaz hitz egiten da. Eta nik uste gai hau oso gaur egungo debatetan eta gizartean oso relevantea dan gai badala, beraz noski honetaz hitz egin genuen, bai. Amabitan kanpaiak jo eta momentu hortako loipurdia, gero lehenengoz junkalek dantza ingo ez, emozio hori dena badakat oso presente. Ordu arteko alein guztik eta guztik, jazta momentua zen. Egun horretan plazan nik daukaten oroitzapena da, isiltasun bat gure buruetan ere seguraski momentu hunkigarri bat,
respetuzkoa, oso txalotua, eta babesa erabatekoa izan zen lehenengo unetik. Agian Aitor bai izan da beharrezkoa pauso hau gaur egun Axeri dantzak bizi duen osasuna eta batez ere aniztasuna, ez lehen aipatzen zen belaunaldien arteko lana, jende gaztearen gogoa eta gozea Axeri dantzortan parte hartzeko, plaza lepo ikusten da hainbate irudietan dokumentalean, bihurtu da ez Axeri dantza, ez dakit oraintxe edozein Andoaindarrek maite eta parte izan nahi duen errealitate bat, ez? Bai, hala da, esanet, seguruna bai, esaneatzen momentu enten bizidun parte hartzen mailak lotura daukala, bere garaian herri guztiari irekitzeko erabakia hartu izanak. Baina oso hausnarketa polit bat ateratzen elkarrezketa batean, eta izan zen, gaur egun parte hartzea, ez balitz, hain handia ere, emakumeak, dantzan onartzea ere erabaki zuzena izaten jarraituko zula. Alegia, ez du horrek legitimatzen dantzau denei irekitzea. Beraz, zorionez bai, parte hartzea inoiz baino altuagoa izaten ari da, eta horren inguruko hausnarketa ere badago, zenbateraino handitu daiteke dantza hau, geroz eta luzatzen du dantza, komplikatzen du ere bai, ze momentu batean herria gonbidatzen da dantzara, beraz parte hartzaia bikoizten da, legia 80 dantzari badaude, batean 160 pertsona daude plazan, eta hor badituzte beren, horrek ere bere zailtasuna badakartza, baina ezin daukatu pozgarria dela inbeste jende, eta bereziki belaunaldi gazteak, tradizio honetan daukaten implikazioa. Belaunaldi ezberdinen testigantzak, Iñar Sastreren musika eta Aitor Arrutik zuzendu, gidoitu, argazki zuzendaritza gauzatu, eta lan hondiz osatu duen dokumental hau, larun batean estrenatuko da esan da bezala, Andoainen, nolabait guztiari zentzua eman dion herrian, Aduna eta Andoain nolabait biltzen dituen dokumentalare bada, Axeri dantza herri baten herritua, gonbidapenak bastero antzokian eskuratu daitezke, ez dakit webgune bitartez ere eskuratu daitezke, nodan bertan? Ez fizikoki soilik, baina ulertzen dute Andoaindikan sarrerak hartzea, Andoaindik pasa beharra sarrerak hartzeko ez dela oso praktikoa, beraz, interesa duenak etortzeko, idaz dezala mezu bat, ez dakit badukaz ez, WhatsApp zenbakirik edo. 688 554 bestela gure emaila ere, bigarrenkafea@gmail.com, eta guk lotuko zaituztegu Aitor Arruti zuzendariarekin, gonbidapen horiek lor ditzazuen. Aitor Arruti, plazer bat, mila esker, eta kakapi, larun bateko estreinaldi horretan. Eskerrik asko zuei tartetxoren gatikan, eta horren arte. Eguerdiko 12 minutu bat agur esateko ordua Julen Goikotxe Arbegozo datorren astera arte. Ez, asteazkenen ikusiko du elkar. Saio berezia Gernikako Astratik entzuleok. Bihar ondobidean jasoko den erabaki baten inguruan, Stop Guggenheim plataformarekin ariko gara, bertatik Astratik, baita nolabait, Astran gertatzen ari den urten muga eta programazio zoragarri horren inguruan ere ariko gara bertako kideekin, bestelako protagonistak ere izango ditugu gurean, eta bertso giroan ere momentu batutan jarriko gara. Finala badator. Bai, eta kutxun ditugun bertsolari bi gurekin izango ditugu. Denetari gertatuko da, bertako herri mugimenduarekin ere ariko gara harremanetan, Eneko Iturbelankidea kaleetara bidaliko dugu, jendearen iritzi eta reakzioak jasotzera, beraz, urtea bukatu horretik berriz ere, bagoaz furgoneta hartu eta traste guztiek hartuta, asteazkeneko saio berezi hortara, eta bertan Julen Goikotxea, Goiure 6 eta irurok ariko gara zuekin, Goiure 6 arandia, zu bihar arte, eta entzuleok zuek plazer baduzue, gu bihar goizeko 10:05, hemen izango gara bigarren kafea zuekin hartzeko prest, orain informazioaren txandamen, naiz irratian. Aio. Keep calm and bigarren kafea.